Mikel, ze iruditzen hemendik, koloketik, eh? Gabon pelotazale, Zaldibarren gaude asteroko hitzordua Olazar txapelketarekin eta benetan interesgarria dator gaurko jaialdia, Olazar txapelketa, 35. ekitaldia, bere une erabakigarrienean sartu da, txapelen jokoa hasi da eta gaurkoan bi finalerdi jokatuko dira, batetik laurterdi barruan emakumezkoetan Kaiolan Olatz Arrizabalaga eta Leire Garai ariko dira, nor baino nor gehiago atzean ikusten ditugu beroketa ariketak egiten eta ondoren gizonezkoetan binaka Mata eta Irurita duela 2 urteko txapeldunak De La Fuenteren eta Aldaberen kontra ariko dira. Enrique Agirrebeitia, Gabon. Gabon. Ederra datorrela jaialdia. Bai, a ber, ederra dator da aber zelako urtetan daben. Esperantzi ondo urtetako, bai, ikusiko. Ze traza hartzen diozu? Batetik emakumezkoen partiari eta bestetik binakakoari. Ba, nik emakumezkoen partidu pentsetot bastante gogorra izango dala. Hori partidu beroi igez jokatu zan hemen da irabazi zan, Garaik, Leire Garaik. Baina nik aurten besti irabaziko zala uste dut, ze jokun hobeto dabil, aspaldi ikusi den partidutatik eta uste dut Arrizabalaga hobeto jokatuko dela. Eta ondoren? Ondoren, ba, Mata Irurita, oin urte biko txapeldunek, horrek pareja ja gaztik izenarren, ja pareja veteranu di. Eta horrei irabazteko bestiek De La Fuente eta Aldabe, gazti hauek eta bizi hauek dauz. Baina luzera apur bat igual Mata Iruriten alde. Bueno, ba, adituaren pronostikoa jakin dugu, orain ikusi egin beharko da kantxan zer gertatzen den, Olatz Arrizabalaga eta Leire Garai azken beroketa ariketak egiten ari dira, beraz, une batetik bestera hasiko da Olazar txapelketako jaialdia. Joan, Gerriko gorriz, Gernikarra, Olatz Arrizabalaga eta Gerriko urdinez, Gasteiztarra, Leire Garai. Zozketak, txapak gorri erakutsi du horrenbestez, lehen sakea, Olatz Arrizabalagaren aldekoa izango da, aukeratu du Gernikarrak gustoko pilota, errestoan Leire Garai jarriko den lekura bota du eta une batetik bestera hasiko da partida, Master Cup finala jokatu berritan, azpitxapeldun geratu da Olatz Arrizabalaga, baina benetan denboraldi bikaina egiten ari da, jokoarekin dabil, aurrera pauso eman du Olatzek denboraldi honetan. Bai, aurrera pauso eman dut, jokun mejora egin ja, aire eta ja sartut, azarta egiten dau danak ez ditu azartetan, bai, sakarreztu oso peligrosu da, eta ze egiten da, berda. Hortxe da lehen sakea Olatzek, ezkerrez, errestuan, ondo Leire, Olatz Arrizabalagak eskuinez pilota bizi atzeratu, ezkerrez sartuko da Leire Garai, orain bai pilotaren bila, boleaz, sartu da Olatz Arrizabalaga, bolea erdi-erdikoa izan da, txokora abiatu da Leire Garai, ezin pilota eraman, horrenbestez lehen tantoa gorri, 1-0 aurreratu da Arrizabalaga. Bai, ja, Arrizabalaga, zabalea moztu, zabalea zuzenien moztu du, bai, garai normala da morun zuloruzkon da. Da. Engainatu egin du. Engainatu egin du. Bueno, 1-0, hortxe da Olatz Arrizabalaga, joko ausarta, airea benetan ondo menperatzen duen pilotaria da, zentzu horretan ere, zenbat egin duten aurrera, denbora gutxian emakumezkoek, pilotan asko ikasi dute. Ba, ikusten da, ordu mordu, sartu da bela horrek, aireko joku, mejoretan. Bueno, ba, bigarren tantoa ere Arrizabalagak egin du, sakerrestoan ezkerrez, txokoan luze jokatu du, oraingoan, zabalera abiatu da hasiera baten Leire Garai, gero bai, gero erreakzionatu du eta txokorantz, abiatu da, baina ez da nahikoa izan ezkerrez, jasotzeko horrenbestez, bigarren tantoa gorri, 2-0, Gernikarra aurretik. Normala da, modu, lehenengo zabalera utzazik, batza zulorako enbiezetie, ba, berandu alde egitie, hori normala da. Ez da erremate perfektua izan, baina nahikoa izan da tantoa lortzeko. Hor da Olatz. Kontu handia geratzen da, lau terdi barruko izen lehen, ondo horreztetan ez postuta horrela, bestia aire sartzen dana bada, katxarra joku kentzia. Ezkerrez luze garai orain, Eskuinez bildu Arrizabalagak, aire sartuko da Garai, baina luzegi, ez, horre falta. Azkenean, kontrakantxara joan da Garairen ahalegina, nik hasiera baten barruan ikusi dut, baina epaiek ezetz, besoa altxatu eta falta izan dela Garairen ahalegina, horrenbestez hirugarren tantoa Olatzentzat. 3-0. Hor da Arrizabalaga beste sake bat egiteko gertu. Gernikar gaztea, 25 urterekin, pilotaren puntaren puntan, eskuinez bebetik atera du, ezkerrez ondo errestuan Garai, botera jarriko da orain Arrizabalaga, bigarren kuadroan ezkerrez luze jokatu du, ezkerrez Garai, orain airez, ez du gurutzatu behar den moduan, Arrizabalagak, dominatzera pasatzeko aukera Garaik, ezkerrez sartuko da hirugarren kuadroan, bikain moztu du txapagaineko bikain eskua sartzeko aukerarik ere ez dio eman Arrizabalagari, horrenbestez lehen tantoa Garairentzat, 1-3, Enrique. Bai, oso ondo moztu dute, ez da azkena izen dago, ia, holan, mozten daena, gehiago ikusiko ditu, hori oso ondo egiten dugu, hartu ezkerraz hor, hiru kuadro ingurun da zabalera moztu, oso ondo egiten du. Indarra eman dio gaina pilotakadari eta ez du aukerarik izan, Olatzek. 1-3, sakea egiteko gertu, Leire Garai, gasteiztarra. Abaia hartu, eta badoa bere lehen sakea egitera. Eskuinez, pilotari altuera emanez, luze jokatu du errestuan, botera Arrizabalaga. Berriz ere ezkerrez ahalegindu da, Enriquek esan digu, jokaldi hori ondo dominatzen duela, postura hori ondo dominatzen duela, baina kasu honetan, ez du behar den moduan, neurtu bere ahalegina zuzen zuzenean, kanpora, kontrakantxara, 4-1. Bai, ilartxo motzo egin duen, Ematera joan da, eta bai, ematera eta goitik eta zabalera lartxo motzo egin du. Bueno, ba, hortxe da, Arrizabalaga. Horretik ez da bihurtuko, segituko du. Hala behar du, sinistu ezkero, egin behar da. Kale bat edo bi, ez da ba asko. Eta orain bikain ze sake atera duen Arrizabalagak, zabalera nahita, baina neurtua, hortxe hiruko marra pasatu du, zabaleko marra ere ez zegoen aparte, baina barruan izan da, sake bikaina 5-1. Arrizgaute, sake, Bai. Nahiz da leto bat bezun, sake arrizgaute, zabalera. Eta ondo entrenatua dagoen, seinale, ez? Neurtuta eta bikain atera zaio. Ez, jokunduz, nik uste dut, honek bizkaitarro lauterdi barruan da, gehitxu dila. Oin, binaka, ba, bueno, lagunero beste batzuk badauz ondo egiten da, jona, lauterdi barruen, haute aldaite beste, diferentzia. Koskatxo badago oraindik ere. Koskatxo, hor Salsamendik, bueno, baina, be, lesionatu izan da, ezin jau etorri. Bai, Ez, ez, belauna, eskuin, bai. belauna, bueno, ba, txikitu egin du, lesio larria dauka Salsamendik eta hemendik, ba, onena opa dioguz, ezkerra izan zen lehenengo, orain eskuina, eta hori benetan sorte txarra da. Bai, bai, sorte txarra da. Ostan partidu polita ikusiko genuen gaur, Salsamendik, Olatz, bai, bueno, gaur beste gaur, partidu txarra. Bueno, ba, bigarren tanto egin du Leire Garaik, hor Olatz ahalegindu da pilota irekitzen, zabalera botatzen, baina ez du ondo neurtu, horrenbestez bigarren tantoa Leire Garairentzat, 2-5, Arrizabalaga aurretik, sakera Garai. Gasteiztarrak eskuinez, pilota bosterdian jarri du, ezkerrez, jaso Arrizabalaga, botera jarriko da Garai, ezker paretaren bila, ezkerrez, Arrizabalagak, berriz ere Garai, eskuinez pilota luze jokatu gura du, ez du nahi Arrizabalagak aurrera egitea, hor, ez dakit nahita egindako izan, edo eskapada izan da, nik esango nuke eskapada izan dela. Nahita egin jau, berak gure baino hobeto urtu zalako entu. Bai, ze bere keinua, buruarekin izan da, ai ama. Apur bat eskapa ditzala eta Bai. txapaganera jun da eta tanto bai, holan azartetik ez da erreza. Ez, ezkerrez, lautik ahalegindu da hor, joten, lautik ez, ia bostean zegoen, hankak ia bostean zituen, Olatzek, ezkerrez, txokoan eta txapagaineko bikaina. Bueno, ba, 6-2. Hor da Arrizabalaga. Bebetik egindako sakea, zitala bikain errestuan Garai, ezkerrez zoragarri luze jokatu du. Txokoan Esker Sotamanoz, Arrizabalagak, benetan tantu ona izan da, lehenengo sakea benetan zitala motza eta zitala, Garaik bikain erantzun du, baina gero ezkerrez txokoan luze, 7-2. Zabalera zein, zulera mozten dugu egidez, da horiek kubritze, ondo ibili bira. Bai, eta sakean ere abiadura ematen dio, Arrezabalak hor kolpean eta Garaik altuera ematen dio sakeari eta azpitik eta eman da, joaten da Arrezabalagaren pilotaka da. 7-2, Olatz Arrizabalaga irabazten. Olazar txapelketa, 35. ekitaldia, finalerdiak. Finalerako txartela jokoan partida honetan. Eskuinez, orain ez du sake ona egin Arrizabalaga, baina berriz ere ezkerrez ematera joan da, dominatzera pasa gura zuen Garaik ez du asmatu, 8-2. Bai, erreztxo, aurrera. Bere pelota ninje, Arrizabala berak pelota ninje. Sakaute, erremataute, Garai egiteko dau, claro, bentajatxu ukentzotzat eta horaz, bentaji horraz ez da erreza. Hon ino ingo ditu, tanto tajadatxun batzuk, garaik, berak sakaute ezkerra zabalera eta Zortzigarren tanto egin du, 8-2 aurreratu da, eta gustatzen zait, biak ala biak, botileroarekin aginduak entzunez, eta bai, euren onena atera ahal izateko, kantxatik kanpo ere, batzutan hori ikusi egiten delako, laguntzailearekin, gero norberak egin behar du, hor ez dago dudarik, hemen, egin behar da, Enrique, eta frakasuria jasten dituenak egiten du pilotan, baina, botileroaren laguntza ere. Ez, horra esaten da, itxi, zera, horra frakasu jantzite urtetan da benak, ixtera ez da. Ez, ez. Oin, ja, veterano batzu dinien da apur bat, ba, batzuk itxi daizez, bai, jenti bentan da egin gutxi horra juten dana generalin irabazten. Bai, ez dago dudarik. Eskuinez, Arrizabala ezkerrez ondo errestoan, Garai, botera jarriko doa Olatz. Eskuinez pilota bizi, ezker paretaren bila, lanak, Garairentzat, jaso egin du, orain aire sartuko da, boleaz, txokoan indarrean, ezkerrez, Garaik atzeratu, botera orain zabaletik, Arrizabalaga, eskuinez sartu beharko da, Garai nahikoa egin du, ezker gantxoa, ez du behar den moduan bihurritu, aukera Leire Garairentzat, eman, egin dio, eta hor botera lasterrean sartzen ahalegindu da Arrizabalaga, tantoa eginda zuelakoan, azken errematearen bila joan da, ez du behar den moduan gurutzatu, eta gero Garaik izan du aukera eta aprobetxatu egin du, 3-8. Claro, horrek, pelotok telebistan da ikusten da profesionalak eta altuna eta ikusten da, pentan da erreza dala. Baina nola hor jarri eske hain errezak ez di, eta ondo sartzen di, bai honino haren alturako esperientzia gehiegi da. Da lantzin ba, ikesteko sartu in behar da, sartuzko lantzin erregalo ba besti itxite, bueno, hola, beti izan da hola da. Hori da. Eta ikasiko du, eta egingo du. Egiten du orain ere, eta baina beti ezin. Hor da ba, ezkerrez Arrizabalaga, botera Garai hirugarren kuadroan, hor, zabaltzen ahalegindu da, baina ez du asmatu. Ez du zain jarri pemon, ez du bazarko bida modunen oso oso pasoako. Eta bere buruarekin haserre, Leire Garai, ez dago gustora, ez du aukera baliatu, sakeak ematen duen aukera ez du baliatu, eta ondorioz, beste tanto bat gorri, 9-3. Olatz Arrizabalaga, momentuz, eroso antzean esan beharko dugu. Bai, eroso. Ba, bera, gogotsu jokatzen da, ondo jokatzen da. Bueno, ba, hor da, sakea egiteko gertu. Olatz Arrizabalaga, ezkerrez, jaso Garai, botera jarriko da Olatz, bi pareta, lege zaharrean, iritsi egin da Garai, bikain, baina gero hor, txokoan, zulo handia zegoen, ipintzarekin nahikoa zen, buena egitearekin nahikoa zen, eta horixe egin du Arrizabalaga, goxo, goxo pilota jarri, 10-3. Bai, ja, Hormabizek, zaila garrapaitu, aurrik jun behar zen du, harrapau eta gero, claro, justo buena egin jau, da, justo buena eta beste esku demon ezkero, ba, aukera handize tanto ditugu. Bai, horren merito handiko jokaldia egin du Garai, defentsan bikain moldatu da, baina Arrizabalagak ez du aukera pasatzen utzi. Ez lekizo, ez, kupe bota Garairi, Garaire aldaben egiten dabil, ez du itxite, eta pilotan jokatzeko dau. Ezkerrez errestoan ondo, orain eskuinez pilota bizi Arrizabalagak, lauterdeko marraren bila, eskuinez, Garai ezker gantxoa ez du bihurritu Arrizabalagak, orain lanak ezkerrez pilota atzeratu, aire sartuko dena, Garai bera zabaldu, honek, Arrizabalagak, zabaletik, eskuinez bizi jokatu, nahikoa egin du Leire Garaik, eta bikain! Hau da, hau defentsa erakutsi duena lehenengo ezkerrez oso pilota gaitza. Eraman du txokoan, hilda utzi du Arrizabalaga, tanto izan zitekeen, baina nola iritsi den, eta iritsi bakarrik ez, ezkerrez atzean jarri eta tanto egin. Oso hanka onak Garaik, eh? Bai. Lehengo tantu buait, join bezalako peloti harrapu daben. Bai, meritu handiko tanto hau ere, eta oraingoan gainera amaitzea lortu du, eta txalo hauek, harmailatik, txalo hauek beretzat izan dira. Benetan, bikain moldatu delako defentsa lanean. Baina kolpea ere hartu du hor, ezker mokorrean, baina gogorra da. Jun, eh? Pelota Bai. Jun, eta harrapatu eta tanto egin. 4-10, Leire Garai sakera. Hor da gasteiztarra, 19 urteko gasteiztarra, 2003an jaiotako pilotari bikaina. Ezkerrez luze errestoan, Arrizabalaga eskuinez entregatu egin du Garaik, eta orain zabaletik nahi duen egiteko aukera izango du Arrizabalagak, ezkerrez ondo Garai, zabaletik, luze Arrizabalaga beste abiadura bat ematen dio. Orain nahi duen egiteko aukera, botera jarri da, luzez, azkenean airez hartu da bikain Garai. Zabaletik Arrizabalaga bi pareta, ederra, ze ondo jokatu duen tanto honetan ere Olatz Arrizabalagak lehenengo behartu egin du, luze jokatuta aurkaria eta gero tanto amaitzeko aukera izan duenean, bi pareta lege zaharrekoa txapainean, bikaina 11-4. Bai, jarriz gaute, Txapin ondo duen, ez du asko falta izen, Txapi joteko. Baina barruan izan da eta txalo egin behar, ez dago besterik. Bai. Tanto ona jokatu du. Tanto ona jokatu du. Bai, dominatu egin du eta gero amaitu. Hortik, horma bizi. Bai. Bizi, bizi darabil, pilota Olatz Arrizabalagak, 11-4, aurreratu da Gernikarra. Bai, hartu, beste sake bat egiteko gertu, eskuinez bebetik, ezkerrez sartuko da Garai, ondo errestoan, botera orain Arrizabalaga, lauan, Zabalera nahita, iritsi egingo da Garai, nahiko egin du eta gainera behartu Arrizabalaga, lautik ezkerrez sartu behar, pilota atzeratu egin du Garai. Ez du oraingoan, bihurritu, ezkerrez indarrean Arrizabalaga, eskuinez, Garai, Agirrezabalak luze jokatzeko aukera txokoan, arra! Nola joan den pilotaren, bila Leire Garai eta bigarren kuadroan esker sotamanos dejada txokoan txapela kentzeko moduko altuna berak ere sinatuko luke, ederra tanto, Enrique. Bai, ze elegante itxi da ben? Elegante, maixutasunez. Bai. Bai. Artelana egin du Leire Garaik tantu honetan. Ederra izan da. Ba, ze txapagan ibili egan, txapagan igota bera, justo, justo. Ederra, 5-11. Tanto politak ari gara ikusten, eh? Partida entretenigarria. Tante duen aldi dugu, tantu polite. Leire Garai. Inoz komentetu, ez ditu berrogei tantu ikusiko igual, bai, eh? Ota hamarre ona ikusiz gero, pozik. Pozik, etxera, duda barik. Sake egiteko gertu Leire Garai. Eskuinez. Ezkerrez, Arrizabalaga, gora, gora, ematera joan da, eta horren ondo gozatu du goiko koltxoira, ihes egin diola. 6-11. Bueno, ez dagoela amore emateko, Leire Garai ere. Ez, ez. Jokatzera etorri da, lanera etorri da, eta borrokatzeko gertu. Gasteiztarra. Olatz, zazpigarren kuadroan, pilota eskuetan duela, orain aurkariari eman, eta sakea egiteko gertu, Leire Garai. Ordoa pilotaren bila, sakea egiteko gertu, eskuinez, ezker paretaren bila, bost erditik, Arrizabalaga jaso, ezkerrez zabaleratzen ahalegindu da, behin eta berriz ahalegintzen den jokaldia da, baina gaurkoan ez da asmatzen ari. Lehen tantoan asmatu du eta hortik hona ez du asmatu. Lehenengo tanto asmatu dut oso politxo, baina gero bi galdu. Hori politxo jun da, bai, txaparra. Bai, ondo botata izan da, baina ondo botatakoa, baina ondo urten balau tanto. Hori da. Normalean, aurkaria ere gehiago danean, behartuta egiten duzu jokaldi hori eta Ah, claro. Eta horrek ere eragin izaten du, ba. Bueno, jokatzeko Arrizabalagan posturi asko komodu da, Bera dominetan, lautik iruten da asko gustura jokatzeko, eta ze bestiek, Behartuta, behartuta. Defensan, denbora guztien defensan da. Ah, Ederra, Sakerreztoan, bigarren kuadroan, kantxaren erdi erdian sartu da. Olatz Arrizabalaga eta oraingoan bai ezker gantxoa bikain gurutzatu du ezin egin ezer. Leire Garaik 13-6. Errique ederra izan da, hortxe errepikapena. Bai, asko neska gaztek eta dabizena pelotan da mutileko bai. Ikusteko moduko. Bai. Sartu dan da zelan errematatu daben. Bikaina. Ejemplu emoteko moduko. Tantu hau aurrez Garaik txokoan egin duena, txapela kentzeko modukoak. Bai. Tantu ona da bizit. 13-6, Olatz Arrizabalaga irabazten. Eskuinez, bebetik, ezkerrez, ondo erreztuan, Garai ondo ari da erreztuan gaur. Eskuinez, estu behar den moduan gozatu Arrizabalagak, ea Garaik dominatzeko aukera duen, pilota atzeratu, lautik, Arrizabalaga atzeratu, beste bizitasun bat dauka, beste indar batekin ateratzen zaio pilota eskutik Arrizabalagari. Ezkerrez Garai zabaleratu, indarrean Arrizabalaga, ondo Garai, botera jarriko da Arrizabalaga, bi pareta, apur bat arroa atera zaio, denbora eman dio Garairi, orain ezkerrez sartuko da, luze jokatu du Arrizabalagak, ezkerrez, Garai, orain bolea, zabalean, ederra, Olatz, ederra, oraingoan ere goitik bera dominatu du tantoa eta aukera izan duenean, aurkaria nekatuta ikusi du eta bolea zabalean goxo, goxo, 14-6. Exhibizio emoten dabil, Olatz. Txilek izo ez kendu. Ez, dominatu egiten du, zuk esan duzun moduan lautik hirutan, eta biziago mugitzen du pilota, baina gero amaitzen ari da. Gero amaitu eta ondo, ez du galtzen, ze sarritan, tantu domina gero amaitu eran amaitzen ez pozu gero galtzen mozu, ba tantu itxusitu egiten da, baina gaur bat ez du galdu holan, eraso ondo hila, ez esateko. Bueno, 3-0 aurreratu da Arrizabalaga, ondoren 7-2, 10-4, eta orain 14-6. Bi pilotariak atseden apur bat hartzen, ultraoska bat hartu, botilleroen aginduak entzun, eta berriz ere, kantxaratzeko gertu. Bueno, gaurkoan, Zaldibarrera gerturatu den pelotazalea gustora ikusten ari denarekin. 14-6. Lan zaila dauka, Garaik, baina ez du amore emango, eh? Ez. Finin dabil, ahalegin guztiz egiten dabil. Hori da. Holan dabilen, deportistiei, ez leik izo zer, Ezin zaio ezer aurpegiratu. Ez. Tantu batzutan eta zala tanta edu, ba, bale, bai, behintzat pelotan ine. Arrizabalaga sakera. Eskuinez bebetik, ezkerrez, ondo Garai. Botera jarriko da Arrizabalaga lauan. Baina Garaik indarrean ez du gozatu, txokoan luze Arrizabalagak, beste aukera on bat, gernikarrarentzat, oraingoan ez du asmatu, eskuinez dominatzera pasatzeko aukera izango du Garaik, ez du asmatu, txokoan orain deja da Garaik berai, ezkerrez Arrizabalaga atzeratu, eta azkenean bolea ezin, jaso ezin eraman, Garaik, hor, txokoan, goxo-goxo uzten ahalegindu da, baina igerri egin dio Arrizabalaga, fresko ere badago eta Itxi ondo itza, bai, Arrizabalagak igerri itza, eta gero, Atzeratu. freskua be bai, jarriko da nien, gero ganetik pasau. Bai, 15-6, hamabosgarren tantoa. Hortxe kantxeroa, izerdia zikatuaz. Mopa pasatu. Klasiko bihurtu da, kantxeroari ere, mopa pasatzen duen bakoitzan txalo egitea. Eta irrifartxu, azkune. Bueno, hor da, sakerako gertu. Olatz Arrizabalaga. Ezker paretan emia sakea da, sakea da, ondo, garai. Ondo ez dago, eh? Bai, orain zer, zabalera nahita, erra, Bai, etorri horra, bai, harrapau egin jau, eh? Bai. Egiteko deko zanka batzuk, bai, oso onak, oso bizkorrak, egiten oso bizkorra da Garai. Bere burua lurrera botata, baina ez da nahikoa izan, orain ere, bikain jokatutako Arrizabalaga, sakea ederra izan da. Errestoan nahikoa egin du Garaik, baina gero bigarren kuadroan, zabalean, jarri gura izan du Arrizabalaga eta nahi bakarrik ez, lortu ere bai. Pilotaka da bikaina joaz, 16garrena egin du, 16-6. Orain arteko alderik handiena 10 tantokoa, 16-6, Olatz aurretik. Arrizabalaga, eskuinez bebetik, barruan da. Ondo errestuan Garai, lautik, Arrizabalagak bildu, eskuinez, Garai. Lauterdian, Arrizabalaga atzeratu, bostean, Garai, barruan da. Zabaletik, Arrizabalagak, lauterdian, Garai. Moztu egin du Arrizabalaga, ezkerrez eraman Garaik, bolea, zabalean, erra Olatz, oraingoan ere, bikain jokatu du. Erreztasun handia zabaldera. Bai. Da eroso, claro, ibili be, Askoz gutxiago. Dominetan, da kantzau gitxia jeta. Hori da. Be horretako ondo egin da. Bai, eta gero aukera duenean asmatu, hortxe. Hola. Pasadan urtin esan konsegidu hori iteik besti irabazi zan. Bere itzabilen ondo eta besti orduen besti bera poztute, bera hobeto. Eta oraingoan ere, boleaz, zabalean, bikain amaitu. Inspiratuta amaitzen ari da, Arrizabalaga. 17-6. Horla, eskuinez, bebetik, ezkerrez, Garai, nahi duen egiteko aukera Arrizabalaga, txoko handia jada, orain arte airez egin ditu tantorik ederrenak, baina orain lege zaharrean botera deja da txokoan, hilda utzi du, abiatu ere ez da egin, Garai, 18-6 era guztietako tantoak ari da eskaintzen Olatz Arrizabalaga. Bai, Garai de normala, hainbeste, buelta egin ezkero frontoien, ja neki hierteako eta hemendik aurrera geroa eta gehiago hierketza. Ze partidu guztien, beti, erasoen, ez da erraza gontetia. Bueno, hortxe da, 18-6, sakerako Olatz Arrizabalaga. Bikain oraingoan errestoan, Olatz, ezkerrez, goxo, goxo, tanto eder bat, beste bat, baina saketik etorri da, sakea benetan zitela izan da, nahiko egin du Garaik hori eramatearekin, Bai, gero saki eruen da, han erdi erdizen, ikusten mozu kontra ezkerrez, zabalea zein zulora jotzule, batera bestea dezidu bizu juten. Ba, arrapetia lan da guzti be, nahiko bien. Ba, nahiko egin du eramatearekin, gero ja oso atzean zegoen eta jartzarekin, ba, nahikoa Olatzentzat eta horixe egin du 19-16, 19-6 barkatu. Arrizabalaga, sakera. Garai berriz ere ondo errestoan, entregatu egin du, ezkerrez luze orain, jaso Garaik, Olatzen nahi duen egiteko aukera, berriz ere ezker, paretean behartu gura izan du, ondo Garai, Olatzek eraman, txokoan, Garai, Olatz iritsi da, egin da, eraman egin du Garaik, oso egoera behartuan, eta gero bi pareta egiten ahalegindu da bigarren, kuadroan, baina ez du asmatu kasu honetan, Olatz Arrizabalaga tantoko polita ikusi dugu, biek izan dute, tanto amaitzeko aukera, baina azkenerako Garaik meritu handiekin Ikaragarria. Eta gero Olatzek, gustura jo behin jau, pentsa du, amaituko dela horma bize jota, baina, claro, horma bize jo bi dabe, ez bata jota beste. Hori da. Horma bizek, horma bize jo bi dabe txapin ganien. Bueno, ba, meritu handiko tantoa, zazpigarrena. Leire Garaik egin duena. Ez da nahikoa izango seguruenik partida irabazteko, baina ahalegina ezin zaio ukatu. 7-19, sake bat egiteko gertu. Justu guxu, baina barruan, Garai orain nahi duena egiteko aukera, bi pareta entregatu egin du, ezkerrez sartuko da Arrizabalaga, ezkerrez, Sotamanoz, Garaik entregatu, Arrizabalaga nahi duena egiteko aukera, indarrean moztu, ezkerrez ondo, Garai orain pilotaren bila, ezker gantxoa, baina ez du gurutzatu, Garaik pilota atzeratu gura, baina oso nekatuta dago eta entregatu egin du txokoan, Arrizabalagak deja da, ezker gantxoa ondoren, eta azkenako tantoa egin du, neka eginda dago Garai, ia partida guztia defentsan ari da, eta horrek sekulako nekea eragiten du, eta Bai. Nik dut ahalegin danak dituela, eta ez lekizula, ezer atxeki zeu, Garairik. Ez, alde batetik bestera ibili du, darabil oraindik ere Arrizabalaga eta bai. Barruan daukan guztia ematen ari da, baina ez da nahikoa. Ez da nahikoa. Hori horren, kontra ez dugu. Bueno, ba, 27. Olatz ondo, oso ondo berea egiten, eta Leire gaurkoan, ba, nahi eta ezin. Bai, nahi eta ezin. Olatzen kontra egiteko eta hauxe, aldaik egingo zera, bere honen kontra lau terdi barruan da ez da kontra, joik, oin. Parejetan, ba, lagune bat jo batzu, beste jo batzu, eta egiten da pelotan bera. Lau terdi da honen kontra jokatzeko, esateko kontra joik bai, iraz. Datorren astean ikusiko dugu Amaia Alday hemen, beste finalerdian. Beste finalerdian. Eta aurkaria izango da Larrarte. Larrarte. Bueno, ba, hortxe. Salsamendi esan dugu, min hartuta dagoela, belaun bat lehenengo, ondoren bestea. Sorte txarragoa ezin da izan. Eta ia ba azkar osatu eta kantxetara itzultzen den Harribitxi gaztea. 27. Suerte txarra eduki dugu, eh? Urte bete ize geldion, buelta frontora eta hilabete baino lehen atza. Bai, eta antza eskuin belaunarekin ez zebilen oraindik ere konfiantza guztiarekin eta bestea puskatu. Ezkerrez. Ondo aldai, eskuinez indarrean Arrizabalaga bost erdian, garaik eraman, baina nola joan den, eh? Pilotaren bila Arrizabalaga hor, zabalean goxo-goxo uzten ahalegindu da. Ondo hau pentsatutakoa eta Hain be ondo egin dugu, Bai. Txapaka autotata, zen zola. Bai, ondo jokatutako tanto izan da, ez du asmatu bukatzerako orduan, baina Ba, behin hainbesteko aldi ukizko tanteuen da holako batzuk iti be normala da. Ondo urtetan badau tantu lehantik, txarto urtetan badau, ba, hori da. Tantua gehiago jokatzen. 8:20. Sakea berreskuratu du. Leire Garaik. Gasteiztarra sakea egiteko gertu. Giro ederra, epela gaurkoan Zaldibarren, frontoian, bikain. Aitzakiarik gabe gaude. Eskuinez, berrestuan, Arrizabalaga, ondo gero, Garai pilota atzeratuz. Ezkerrez, Arrizabalaga, botera jarriko da lauterdian, Garai, altu eraman eta pilota atzeratu, ezkerrez orain. Arrizabalaga. Garai, bostetik, Olatz Arrizabalaga ezker paretaren bila, ezkerrez sartuko da Garai. Lauterdian, Olatz. Leire orain, eskuinez. Lege zaharrean jokatzen orain. Ezkerrez, luze txokoan, Arrizabalagak, jaso Garaik. Inor ez da nagusitzen tantu honetan. Ezkerrez, amaitzera joan da, amaitzera joan da. Ez zen asmo txarra hiru eta erdian hartu du. Ez ustean, Arrizabalaga, baina asko arriskatu du eta Bai, hainbeste arriskatuz gero, hori pasatzen da. Zabalek aldien, marri Ihes egin dio, bai. Bai. Bueno, ba, 21. tantoa egin berri du Arrizabalaga, horren bestez, finaleko txartela eskuratzetik tantu bakar batera Gernikar pilotari gaztea, 25 urteko pilotari bikaina, 21:08. Oraintxe ordu erdi neurketa hasi denetik. Txalo hauek Olatz Arrizabalagarentzat dira. 21:08, sake egin du Olatzek. Ezkerrez Garai. Ondo egiten dau, batzutan luze, beste batzutan labur. Eta errestuan bikain Garai, orain bi pareta, erra, nola amaitu duen Olatz Arrizabalaga, laugarren kuadrotik zabaletik, bi pareta engainatu egin du Leire Garai eta azkenerako garaipen argia eskuratu du, 3-0 hasteko, 8-2, 11-5, 19-6 eta azkenerako 22-8, Enrique. Bai, lehen esaten ibili gaiena. Ez ditu berrogei tanto ikusi, bai, 30 tanto ikusteko moduko behintzat, eta claro, beti ez da urtetan, partidu onak, bai, generalien, holako partidu batzuk ikusten dienien, konforme egoten da, ez da, eta ez da izen behar, derrigorra 22-20, amaitu, tantuekin ezin je, eta aburritzen oti bino, hobi da apur bat partidu bizkortzea, zenbait. Bai, benetan tantu bikainak, ikusi ditugu eta gozatu dugu lehen, partida honekin, Olatzek merezite irabazi du, hasi eta amaitu, beste abiadura bat eman dio pilotari eta ia tantu guztietan, dominatu egin du eta dominatu bakarrik ez, gero asmatu ere egin du amaitzerako orduan eta horren ondorioz, berak lortu du finalerako lehen, txartela eta une batetik bestera izango dugu gurean, ea zer kontatzen digun, Gernikarre gazteak. Esan bezala, une batetik bestera gurekin. Eta ea, zer esaten digun, Olatz, Gabon eta zorionak. Eskerrik asko, bai. Bueno, hasi eta amaitu nagusi izan zara, dominatu egin duzu pilota eta hori bakarrik ez, gero tanto amaitzerakoan ere inspiratuta agertu zara. Bai, nik uste dut partidu nahiko borobila egin dutela, ez? Azkenin saketik hasite nahiko Bizi urteta eten eskumeko eskutik pelotie, tantoak amaitzerak orduan. Ta boleagaz nahiko fin ibili naz, txispagaz ikusi nire burue eta disfrutetan azkenien aurreko tanto horretan. Gozatzen ikusi zaitugu. Bai, asko gozatu dut. Azkenien, ba, bueno, final bat galtzetin nator, eta gurenean apurtxu berriro disfrutau, kendu pisu hori ganetik, eta bueno, geure pelotak gozatzekoak izan di, frontoie be gozatzeko izan da, eta oso pozik etxera. Iaz, Leireren kontra hementxe galdu egin zenuen, pentsa zenbat aldatu diren gauzak, urtebetean. Bai, ez, pasen urteko partidu oso eskasa izen zan nire partetik, enan asko disfruteu eta bueno, urte honetan lan asko ingu, asko entrenau, batez be aireko joko hori, dominateko momentu horretan zelan jokatu, eta oso pozik egindeko lanaz, eta ikusten da markadorien, ez, egindako lana. Bueno, eta urtea amaitzeko, ba, beste final bat, urte zahar, egunean, Olazar txapelketa, tradizio handiko txapelketa, ez da modu txarra, urtea amaitzeko. Ez, urtie borobiltzeko aukera politxe da, ez, urte oso nadaroa txapelketa desberdinetan, eta bueno, pasan urtien gogoak gelditzu nintzen, txapelketa hau honetan behintzat finalera heltzeko, eta oraingoan, ba, bueno, egun berezi horretan partidua jolasti politxe izango da nik uste dut. Gozatu, Bai, eskerrik asko. eskerrik asko. Bueno, ba, hauexek, gernikarraen, esanak eta, bueno, orain, bibitakoa hasiko da, esan dugu, Mata eta Irurita, 2020ko txapeldunak, batetik, De La Fuente eta Aldaberen kontra ariko dira, eta hauek berotzen duten bitartean guk denboran atzera egin behar dugu, eta 2006ko finala gogoratu behar dugu, orduan, nor baino nor gehiago Renovales eta Olaetxe aritu ziren, eta Kaiolan hauxe gertatu zen. Bueno, Rubén, tus tiempos eran otros y no llegaste a jugar aquí en el torneo Naranja, ¿no? No, la verdad que no, porque bueno, coincidió con la Olimpiada una cosa y otra y la verdad que no llegué a jugar. Pero bueno, vinimos a jugar en Interpueblos, me acuerdo, y creo que jugamos en el frontón viejito que había aquí, pero ya en el nuevo no. Sí, debuté muy joven, entonces pues bueno, no tuve la suerte de jugar este torneo que vemos que año tras año, pues la verdad es que mueve mucho público y hay un ambientazo. No, no, la verdad que es un frontonazo. Aquí se puede jugar muy bien a pelota y la verdad es que la gente responde muy bien. Es uno de los campeonatos punteros, ¿no?, de Euskadi. Hay que seguir y sobre todo cuando juega gente buena como este año, buen partido del 4 y medio, el de parejas, pues bueno, no ha sido tan bueno, pero siempre están los pelotaris punteros y hay que estar aquí con ellos. Ez du asmatu Olaetxeak eta Renovalesek ez du barkatu. Nekearen kontuak dira hauek, nekearenak. Nekearenak eta Renovalesek defentsan oso ondo, partidu osoko modun oso ondo eta Olaetxeai morala bajatzeko moduko tanto hitz egin du. Jo. Hari kaso egiten badiote, ikasiko dute bai, ofizio hau. Kaso egin, jarak esaten da egin. Gauza bada, kaso egin be gero, egin ahal izeti be bai. Ah, hori bai, hori bai. Baina ikasteko nahia adin honetan erdia baino gehiago da. Bai, bai. Renovales orain eskuinez, Olaetxeak amorratuta jo du pilotakada hori. Hor da berriz ere, tejadatxo efektu eta guzti, Hormabikoa txapara. Lehen antzeko egin du Olaetxeak. Bai, lehen antzeko egin du Olaetxeak. Da, ondo bototza Olaetxea, zu da, bai, Renovalesek, ondo, Hormabizek, ondo, apurra, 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 txati jo, bai, jun baltze, kriston tanto egin du. Bai, bai. Hola, bai, orain noberak ikusten dugu. Aldienak egin, je, tanto ike lortu zeitie, horrek zein gaina egiten du. Gogorra da, gogorra. Han, kanpo da. Ez? Oraindik barruan da hori. Olaetxea. Puntan utzi, dotore. Orain aire hartu beharrekoa, ederki, eman dio gainera. Renovalesek zabaldu, Olaetxea. Ez da txarra, ez da txarra. Bai, Renovalesek egin, Renovales defentsan, Olaetxea. Renovalesek hormabikoa, Olaetxeak berriz ere ezker hormara oso ondo. Eta azkenean Renovalesek eutsi eta eutsi eta eutsi eta eutsi eta Olaetxeak berak galdu. Sufridu gehi asko, Bai, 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 Renovales. bai. Renovales sufritzen da, Atakien, bueno, reatakien irule gehitxoa Olaetxea izango bai, Renovalesen defensia. Bai, eta Olaetxeak hor egin du meriturik. Bai. Baina azken horixe falta. Agindu du, tantoa eskuan izan du, hor Renovales pilota lagata zegoen. Bai. Lagata. Bai, efektu apur bat txarto jota eta efektu raru eta zera, eta Olaetxea, bere bota oker apur bat izan, eta Olaetxea bai, kantzute, eh? Bai. Hori, tanto hori galtzea nekearena da. Baina 11 aldiz errepikatu duguna ere nik uste oraingo honetan ere ikusi dela. Batetik defentsa ikaragarria duela Renovalesek eta bestetik ezkerraren efektua beti berezi izaten da. Bai. Gaizki jotako pilota asko izaten da. Gaizki jota eta eskapada moduen da, ba, zozelan alan, bueno, egin joan da, eta gero, claro, Olaetxea be, lehenengo tantu gizon balitz harrapokoa. Bai, hori bai. Olaetxea be, palizia hartu duen, ba. Bai. Ugaitz, Renovales. Renovales berriz ere. Tanto zetik urruti mantendu nahi du Olaetxea. Luze berriz ere. Lizartzakoak. Eta azpira. Etxi egin du. Multarik ez bada. Hauxe izango da Renovalesen azken sakea partidu honetan. Olaetxeak erantzun dio, Renovales luze. Olaetxeak eskura jarri dio tantoa finala, hormabikoa, eta amaitu da ez! Ez. Txapa bera! Ean esan da. Olaetxeak. Barruan ezker horma ikutuz, zabaldu Renovalesek. Olaetxeak oso ondo berriz ere barrutik barrura. Hormabikoa tanto. Ederra hau ere. Ederra. Arnasek hartu ezin nuen ikusten da Olaetxea, ez da nervio eta zer da, ez dagoen lehendik ibili da, eta oin paparra igatzen zitza. Bai. Oingo tantu ez da izen ingo horra, oinatza peloti berak aldatu. Sarri ez dut hola guzti ikusi. Ez da nik ere. Behin eta berriz pilota aldatzen ari dira. Eta aurrera doazen bitartean izango dute ez da egin taktika txarra. Ez. Gu sorpresan harrapeti jarren edo, bueno, oso zer raru, nintzen honi tanto itxeko eta Bai, zerbait nahasi. Zerbait nahasi. Baina ez dago ixteko Olaetxea, eh? Ez. Olaetxea oso partidu ederra jokatzen ari da. Oh, bizek oso partidu ona. Hor da Olaetxea, gogoratu, 17 eta 21. Zabalera, falta. Zabalera falta, amaitu da. Finala, 22 eta 17. Zenbat gauza polit ikusi ditugun final baten barruan. Gure hanburgesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hanburgesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuhaitz bat. El número viejo. Hementxe gaituzue berriz ere emakumezkoen partida kontatu dizuegu eta orain gizonezkoena bibitako neurketa kontatzeko gertu gaude finalerako txartelaren bila 2020an Olazar txapelketa irabazi zuen bikotea batetik Unai Matak eta Josu Iruritak osatutakoa eta Gerriko urdinarekin berriz Aingeru de la Fuente eta Joseba Aldabe ikusiko ditugu. Enrique, hemen baldin badaude, partida hau jokatzeko baldin badaude, maila ematen duten pilotarien inguruan ari garela esan gura du horrek. Bai, honek eduki du holan txikitu, zerrenda buru grupo bakotxeen bakotxa, da esperantziaz ba ondo ibiliko dira eta semifinalia. A ber, zelako joku itaten daben, da danak ondo egiten daben, ze hor alperri izaten da, bat etortzen bada apur bat, ero esku bat mindu, ero ikutzen bako, ero, akabo, antes ikutzen da partidu, eta bai, normalien ni neuke parejotzu. Bueno, ba, espero daigun, neurketa parekotasun handiko izatea eta batez ere ba, gozatzea lau pilotarien jokoarekin azken beroketa ariketak egiten ari dira, epaia ere gertu dago, horrek esango du, ba, une batetik bestera hasiko dela finalerdia. Bueno, hauek eskarmentua badute eta horrelako partidak jokatzera gutxi asko ohituta daude, Enrique. Bai, bueno, eskarmentu, bai. Bueno, hortxe ikusten ditugu. Enrico Gorriz, Irurita eta Mata, Mata eta Irurita. Enrico Urdinez, De La Fuente eta Aldabe. Bueno. Kinelen berri bat daukagu, Enrique? Ez que ez daike, gaur titularra ez da etorri. Bestiek kinelien barri ez, Ez dauke, ez dauke, bueno, bueno. Bai. Nan. A ber, zer dioen katedrak. Bueno, ba, gorrien alde, eh? Gorri 3 eta hamarrak. Bai. Urdin 30. Bai. 2020an irabazitakoak dira eta Bai, izena hor da. Sinisten dute oraindik ere, ba, bikote gorriak eman dezakeenarekin. Bueno, ba, ikusiko dugu zer gertatzen den kantxan, ze katedrak bere iritzia eman du, baina horrek ez du esan gura, gero kantxan hori gauzatuko denik. Ni neutzat ez dago hori aldi hori, eh? Baina, bueno, ikusiko, a ber. Hori da. Bueno, ba, hortxe, paseilloa egiten lau pilotariak, Mata lehenengo Irurita bere atzetik, epailea eta ondoren De la Fuente eta Aldabe. Bueno, ba, txapak urdin erakutsi du, horrenbestez lehen sakea egiteko ardura, Aingeru de la Fuentek eta Joseba Aldabek izango dute, lehen esaten zenidan, gaztexeagoak direla eta hauek golpez etapa apur bat akaso indartsuagoak. Bai, gaztetxo de la Fuente, bai, behintzat, edo gitxia ikusiko. Bestiek afezionatuetan ja urte asko daruna di eta afezionatu pareja oso ona da. Ja, fidagarria da, fidagarria. Bai. Bueno, zeratako materiala komeni zaio bikote bati zein besteari, nondik joan daiteke asmoa batarena zein bestearena? Nik hemen joku epen eta pelotakin alde handirik ez da beletako atzien, aber zeinek dominetan daben, gero aurrien atzetik juleikela pentot joku aurren. Aber zeinek izen atzela dizoko hobeto. Bueno, ba hortxe. Mata segurutxu du, Mata egiten daena, generalien hobetotxo egiten dau. De la Fuente indartsu hau eta joko luzi hau edeko, joko desberdina deke, baina ni pentote jokue gehien atzien igerko dala. Bueno, ba hortxe aukeratu du bikote urdinak gustoko pilota eta orain gorriak ari dira pilota hori probatzen. Eta De la Fuente falta zaigu. De la Fuente jun da bestu da, ez da, ez da, seinale ona atzen orduan erreti Ez, ez, zerbait izango du, zerbait izango du. Akaso komunetik pasatu beharra edo, bai, zerbait bai, edo espadrapo apur bat ipini beharra edo zerbait bai. Arazotxoren bate izan du eta ia ba, laster batean hortxe da bueltan, hortxe da bueltan Aingeru de la Fuente eta ur traoska bat hartu ostean lehiatzeko prest Eugiko pilotari gaztea. Azken agindua jaso eta lanerako gertu. Aingeru de la Fuente bakarrik ez, beste hirurak ere bai. Bueno, ia ba, ia ba. Aldabek animoak de la Fuenteri eta hau ja gertu dago lehen sake egiteko. 10:25, zuzenean ari gara kontatzen Olazar txapelketan gertatzen ari dena streaming bidez eta espero daigun zuek ere guk adinak osatzea gaurko jaialdiarekin lehen partidan emakumezkoen Kaiolako finalerdian Olatz Arrizabalagak 22-8 hartu mendean Leire Garai eta orain gizonezkoetan bi bitako lehen finalerdia hasiko da, hortxe da, Aingeru de la Fuente lehen sakea egiteko gertu. Txaloak beretzat, ikusmina sortu du gaurko partidak, Zaldibarren, eskuinez ondo errestoan Irurita, pilota atzeratu Aldabek, Irurita 8an, eskuinez, Zabaletik Aldabe. Final laurdenetan benetan maila bikaina eman zuen Aldabek. Eta gaur beste aukera bat izango du bere mailaren berri emateko hor, baztertu egin zaio Iruritari, nahikoa egin du, ea zer egiten duen De La Fuentek, pilota atzeratu, bizi, 9. kuadroan, ezkerrez, jaso Iruritak, zabaltzen ahalegindu da. De La Fuente zabaldu du, baina hortxe zegoen Mata zain, bildu egin du, baina ezker paretan gora, 1-0 urdin. Bai, goitik pasetiarren goitxora joa du peloti, Kentzera joan da, ezta? Bai, kentzera, eta gero gora ikun jako. Bueno, ba, lehen tantoa urdin. Urdinek dominatu dute lehen tanto hau, eta horren ondorioz, ba, asmatu ere bai. 1-0, De La Fuente eta Aldabe aurretik. Irurita, arrestoan, zer egiten duen, A ber, De La Fuentek apur bat bizitxua, apur bat mobitzen baitu edo lokatzen baitu. Ia ba, laster ikusiko dugu De La Fuenteren sakea. 8:30 eskuinez azkenean, Irurita duda egin du, baina eskuinez hartu da. 4:30 Aldabek emateko aukera eta baita eman ere gozatuta. 9:30tik, Ondo Iruri eta Aldabe 4tik. Momentuz, bizkarra erakutsiz aurkariari, eskuinez Iruri eta pilotakada ona zazpian, sartu egin zaio Aldaberi, nahiko egin du eramatearekin, orain botera jarriko da hiru terdian ezkerrez Mata, zazpitik, Aldabe, hortxe da, Irurita, pilota baztertu buruan eta baita lortu ere, zazpitik Aldabe. Irurita dominatzera pasatzeko aukera, ondo gozatu du pilota atzeratu, 8:30tik, Aldabe. Botera orain, Mata, pilota bildu, ezker paretaren bila, Aldabek eskatu egin dio De La Fuenteri eta baita gozatu ere, pilotakada ona. Iruritak jaso, zer egiten duen De La Fuentek, txokoan, luze jokatu gura izan du bien tartera, airez sartu da Mata, nahiz eta Apur bat bere prisaka. bikoteak eskatu. Apur bat prisaka sartu da, bikotik eskatuta ez da, berandutxo erantzun ez edo. Bai, ez du asmatu, ezkerrez hor, jokatzerako orduan, 2-0 urdin. Enrique. Ba, tanteu, ja, bata besti tanteetan, serioa hasi die. Txorrada gutxi, ja lehenengo atzera, atzera, eta ber nondik, joten dan entrega di aurrera. Hemen, finala dago jokoan eta asko dagoenez jokoan, txantxa gutxi, broma gutxi. Sakera, gertu, Aingeru de la Fuente, hor da, lauan bote egin, eskuinez ezker paretaren bila zazpitik, ezin, eutzi, Iruritak, 3-0. Sakez egiten duen lehena. Bai, ez da esku ondo sartu zan Iruritak. Min hartu du hor, min hartu du. Erauki ez ondo, ero, ze paso dakon. Bai, hor ezker paretetik, irten egin zaio, eta ematera joan denean ez du gozatu, eta min hartu du eskuan hor. 3-0. Bueno, urdinak, indartu hasi direla, Enrique. Bai. Hor da Irurita. Sentsazioen bila. Pilotari bote batzuk eman da, ia ba. Berotu eta partidan, sartzen diren gorriak. Bien bitartean, Aingeru de la Fuente sake egitera, laugarrena beretzat, 3-0 aurreratu direlako urdinak. Zortzitik, hau ere ezin kontrolatu, ezin eutsi. Ez du, kitxe horre peloti horrek. Hirutak ez. Eta aurrekoa ere eramateko modukoa zen. Bai, aurrekoa eramateko modukoa zen da. Gozakaitz, momentuz, Gozakaitz, Josu Irurita, lantzeko atzelaria. Bueno, hortxe, bai, katedrak gorri esan du, baina momentuz urdin, Enrique. Bai, urdine tresa gehiago zan opoin. Bai. Oraino partidu luzi izileke, bai. Lehenengo tantoa ikusita, Lehenengo tantoa joera urdina ikusten diezu, neurketari. Bizitsua urdina dabiz. Hortxe da sakean de la Fuente. Orain bai, arrastoan ondo Irurita, ezker gantxoa de la Fuentek. Sotamano indartsu Mata, eskuinez Aldabe. Pilotaren bila doa Mata, ezkerrez erasora. Botera jarriko da de la Fuente, beste ezker gantxo bat, bizi Matak, baina gurutzatu barik, Aldabe zain zegoen hor, bikain kubritu du eta pilota atzeratu zortzitik Irurita. Hor da berriz ere Aldabe, seitik. Zazpian, Irurita. Aldabek bizkarra erakutsi gura dio Iruritari. Momentuz, tanto honetan behintzat ez du lortu, zabaletik, de la Fuentek moztu, ezkerrez, Mata zain zegoen hiru terdian eta bikain atzeratu du, zazpitik, Aldabe. Sartu egingo zaio Iruritari, ez, azkenean eskuinen sartzeko aukera izan du, txokoan luze De la Fuentek, ezkerrez Matak, De la Fuenterentzat aukera, utzi egin dio atzelariari, eskatu egin diolako. Atzean jarri du Aldabek, Irurita, ezker gantxoa orain, De la Fuentek, pilota atzeratu egin du Matak, eta gaizto jarri dio Aldaberi honek jaso, botera jarriko da orain Mata, lehen tantu gogorra esan genezake, partida honetan. Matak atzeratu, zortzi eta erditik, Aldabe, bikain, ze pelotaka da, ezkerrez Irurita jaso, De la Fuentek moztu, botera jarriko da, Mata atzeratu egin du, zazpi eta erdian Aldabe, pilotaren bila doa Mata, baina pasatzen utzi du, botera jarri da orain, Irurita, tanto gogorra, Enrique, tanto gogorra doa hau. Bai, lehengo tantutan be, demostratu da hori ze jokera dauken. Lehenengo tantutan sarriten partiduei zelan jungo dan jokeri hartzeako. Da honek goize jokeri erakutsi da lehenengo tantutan be, eta oin be. Ba, aztertu egin du berriz ere Aldabek, ezkerrez, bikain zabaldu gero De La Fuente, bote lasterrean ezin Matak eraman, 5-0, urdinak oso ondo hasi dira. Bai, denbora askuen urdine dominetan. Bai. Eta, claro, bikote bat dominetan badau, bestiek errez irabaztiek gatxa izaten da. Aldabe denak ari da gozatzen. Bai, denak. Bai. Pilotakada guztiak. De La Fuente bai, De La Fuente bai oso ondo. Haitik eduki honik, bilurre hemen, bikotien, urdinek, bizitxua etorriko dila eta gerri emongo da bela. Akaso freskotasun gehiagorekin? Bai, freskotasun da, ez dakit, ero palizak itxi hartute, ero gaztetxu, bueno, Aldabe gaztie ez da, bai, eh? De La Fuentek aurretik, soltau egiten dut, horre beste imini jotza. Energia handiarekin urdinak hortxe, orain, gorriak, Gero partidu aguantau egin bida, lehenengo eta Hori da. bizi araziarren, gero apur bat, nekatuz gero ezin segidu lan. Bai, gero partida aldatu egin daiteke, partidu berean, partidu bat baino gehiago ikusteko aukera egoten delako. Sarrien pa ez da hori partidu baten, ize, partidu desberdin bi ikusi. Hori da. Bueno, ba, 5-0, momentuz ondo hasi da urdinentzat neurketa. Eta hortxe da, sakea egiteko gertu, Aingeru de la Fuente. Pilote Iruritak hartu du. Eta orain bai, eman dio de la Fuenteri eta hau sakea egiteko prest dago. 5-0. Eugikoa eta Igantzikoa de la Fuente eta Aldabe aurretik. Nafarren arteko lehia gaurkoan Zaldibarren. Zabala sakia. Bai, ondo utzi dio oraingoan, Iruritak. Botera jarriko da Aldabe, pilotaka da bikaina. Zortzian, Irurita, pilotaren bila doa de la Fuente, ezkerrez indarrean, zabaletik, jaso Matak, orain pasatzen utzi du de la Fuentek, eskuinez, Aldabe, zortzi eta erditik Irurita, pilotaren bila, ederra zen ba, de la Fuente, hor joan beharra zegoen, eta Joan behin ja, bai, elartxo harriz gote. Bai, hor txokoan uzten ahalegindu da ezkerrez, eta Goratxoa jo alau, dauen hain, ez Nahiko izango zen, ez da? Zer Mata bestaldea pausu egin join jota, behin pausu bat bestaldean ja, ailegetik ez da erraza izaten. Eta gorriak, ba, lehen tantoa egin ostean, ba, zuzen zuzenean saskira, beste zerbaiten bila. Partidaren norabidea aldatzeko beste zerbait topatu gura dute saskian. Matak eta Iruritak. Bueno, ba, ikusiko dugu ze pilota klase aukeratzen duten. Eta behin aukeraketa egin da. Bueno. Bai, azkenerako aukeratu al dute, bai. Moteltxu dala esan. Bueno, ondo pentsatuta, egin dute aldaketa, ondo. Elkarrekin probatu dute eta orain, aurkari Oin lehenengotan, zegu dauko daute, ba, bueno, ibiliko da. Horrek hor zen, bile, ez oin zegu bile eta ni normala ikusten dut moteltxu etatik batak eta, aurrien, jugadi hobeto amaitzeko, eta igoak ahuntetan badau tanteu, da ahuntetan ez badau, alper da ez bizizaz ez motelaz. Hori da, bueno, ba, 1-5. Matak eta Iruritak bat, De La Fuentek eta Aldabek bost, sakerako Unai Mata. Eskuinez. Eskuin sotamanoz, gora, gora. Eskuin sotamanoz, seian sartu da, De La Fuente. Ha, bizi, Erutera barik emotera. Bai, ematera joan da, baina goiko koltxoira ihes egin dio, 2-5. Bueno. Beste sake bat. Unai Matarentzat. Hor da. Aurrelari nafarra. Ba, bai hartu eta eskuinez pilota atzeratu. 9tik, Aldabek ondo errestatu du lauan, moztu Matak, ezkerrez De La Fuentek atzeratu, 6:30an ihes egindakoa Iruritak, pilota atzeratu De La Fuentek, eskuinez Irurita, Aldabe, 6tik, Zabalera ihes egin dio, 8tik, Bildu, Irurita, Aldaberentzat beste aukera bat, 5tik, dominatzera pasatzeko aukera, hau de pilotaka ederra, 8:30an Iruritak jaso, pilotaren bila De La Fuente, ezker gantxoa, ondo defentsan, Mata, Aldabek pilota atzeratu, 6:30an, Irurita, Aldabe, eskuinez, 6:30an Irurita, barruan da, ezker paretean, gora joango zenaren arriskua ere izan du pilotaka da horrek, baina ez, azkenean barruan da. 6:30an Irurita, dominatzera pasatzeko aukera ez du behar den moduan gozatu. Pilota atzeratu egin du Aldabek, Iruritak 6:40tik, orain bai, hobeto gozatuta, pilota 7an. Aldabe, eskuinez, 7tik 7ra. Irurita atzelarien arteko lehia orain. Moztu egin du Aldabek, botera jarriko da Mata, hor zain zegoen, adi zegoen, eta pilota atzeratu egin du, 7tik Aldabe, orain pilotaren bila Mata, ezker gantxoa ez du gurutzatu, moztu egin du, indartsu De La Fuentek bizi. Bai, bizi moztu duzu da, eta ezkerreko hormi joa da nien apur bat bere igana etorriako eta Gainera etorri zaio, bai. 6-2, urdin. Bueno, gozakaitz ikusten dut Irurita, Josu Irurita, neurketa hasiera honetan. Bai, eskumiaz ez da ikuste ba. Ez. Ba, ez da besti peso zer holan ikusten da bez, Aldabe pe zabala jotza pelota bat eta De La Fuente pe lehenez eskumera zaka gotza eta ja, honek asko da izu alkarraz. Ba, Ja, ondo ezagutzen dute elkar. Bai. Bai. Da, behin horra barru urtetan da, zaharrik komentetan da, bai, frakasuk egin horra urtetan da, ni lagunik ez dago. Ez dago, ez dago. Ez, ez. Lagunak aurretik eta ondoren. Bai, Baina bai, hor barruen aldabenak aldabena. Hori da. Holan izen bi, bideu, eh? Hori da, 6-2. Bestela ez luke zentzurik izango eta. 8:30tik ondo oraingoan, Irurita, 5:30 Aldabe, pilotaka da ona, dominatzen ari da Aldabe, eh? Ba, ba, bai, dominatzen da, bai. Ezkerrez Irurita. Da pilota pelotan asko ite. Bai, asko. Jaso egin du Matak nahiko egin du, pilota atzeratu De La Fuente, boleaz bikain Irurita, Aldabek, pilota atzeratu, urdinak goiti bera, tantoa menderatzen, Eusten gorriak, erra! Iruritaren, eskerka da, eta gero nola amaitu duen De La Fuentek bi pare eta efektuarekin ederra izan da 7-2koa, meritu handiko tantoa, urdinak erasoan, gorriak, defentsan, harrigarria izan da Iruritak 9:30tik, nola eraman duen hor, ezker paretean sartutako pilota, baina gero 2:30 zabaletik bi pareta efektuarekin maixutasunez egin du Aingeru de la Fuentek, 7-2, tanto ederra ikusi dugu, Enrique. Tanto ederra, oin, urdin eta dominetan oin be, eh? Bai, bai, goiti bera. Bai, bai. Aldabe dena ari da gozatzen, dena. Pilota atzean jartzen du, bizkarra erakusten dio Iruritari eta gero, ba Aldabek edo De La Fuentek, aukera gehiago. Bai, bai, bai. Esan dugu final laurdenetan ere, ba, gozatzen ikusi genuela Aldabe, eta gaur ere halaxe ari da. Sakean, Aingeru de la Fuente behetik indarrean eutsiko ote dio, ez, hau ere txapara, ba, hirugarren sakea, Enrique. Bai, zortzitik hiru sake bastante da, eh? Bai, bai, bai. Bai, bai, eta hau behetik ateratakoa eta indarrean izan da, bueno, gerria sartu behar da, ez zen errez erreza ere. Aurrela aire sartu ez dakizun dormi jo deitotza, eta gero, irudita eskumia sartzen da, ez da, gozau ezin da eskumiaz, eskumia sartu, ni, eskumiaz ondo bilezik ezkerra sartu bilek da. Bai, Zepa ez da. Bueno, ba, 8-2. Irabazten ari da, bikote urdina de la Fuentek eta Aldabek osatutakoa. Hortxe da, Aingeru Zabalera nahita ikusi dute horre, Iruritak badaukala zeozer eskuinarekin da. Bai, bai. Bilatu egiten diote eskuina. Ja, bigarren esaki Zabalera. Bai, bai. Eskuinez Irurita. Intentzioaz, ez, utzen ja. Ez, ez. Oh, Aldabe. Solte, Aldabe, joten. Bai, bai, bai. Gozatzen ari da. Pilotaren bila, Aingeru txokoan utzi du, Mata iritsi egin da, pilota atzeratu. 7tik, Aldabe, ezkerrez, zabaldu Matak, bildu egin du Aingeru de la Fuente, orain lanak Aldaberentzat, pilota ezkerrez eraman, txokoan ederra, Mataren ezker gantxoa txokoan, bikaina izan da, hortxe ezker paretara itsatsita, goxo-goxo abiatu da Aldabe, baina bere burua lurrera bota duen arren ez da nahikoa izan. 3 eta 8, ederra tantoa, Enrique. Bai, eta oso ondo itxi behin jau, eta, ba, bertan hil itxi du peloti, kuadro erdixen itxi dute, Aldabe junin beia, altza uzi. Bai. Okerxeago utzi izan balu iritsi ingo zelako Aldabe, baina ez, bikain. Bai, injertutxua jo alau, Matape, gehitxu aurtengo gan atzeruz, da holako metro baten alduria eta bentaja itzela, baina hain itxi du hile bertan. Ederra izan da Unai Matak egin duen tantoa. 3 eta 8, hortxe da ba. Mata sake egiteko gertu. Ezkerrez sartuko da Aldabe, 9tik. Mata pilotaren bila, pasatzen utzi du, Irurietari motz geratu zaio, orain botera jarri beharko da, de la Fuente pilota atzeratu. 7an Irurieta eskuinez. Ezkerrez, zabaleratu egin du de la Fuentek, bildu egin du kasu honetan, bikain, moldatu da Mata defentsan, orain, erasora pasatzeko aukera, deja da txokoan, belauniko baina jaso de la Fuentek, Irurietak moztu, de la Fuentek ezkerrez jaso, orain dominatzen ari direnak gorriak dira, eskuinez pilota atzeratu Mata, Aldabe 7 eta erditik, ezin, ezin, tantu ona jokatu dute gorriek orain. Bai, ondo bastante dute zazpi erditzen da, hain, asko mobiduko tantu nolan arrima bat, ba tantu baiti, normala. Bai, bai, ondo jokatu dute, bizi jokatu dute, estu hartu dute bikote urdina, eta azkenerako, ba, 7 eta erdian, ezker paretean, hortxe ikusi duzue Aldaberi nola sartu zaion, pilota, eta ezin jaso, 4 eta 8, 2020ko txapeldunak dira, horrek esan gura du, hauek errespetatu egin behar direla. Hauekin kontuz. Nahiz eta momentuz urdinek sentsazio hobeak, eman. Bai, ondoño partidu luzi dugu hemen, Bai, bai. Hor da, beste tanto bat jokoan, 5 erditik Irurieta, pilota ezker paretean sartuz, pilotaka da ona, Aldabek ezkerrez jaso, pilotaren bila, Mata txokoan utzi du, igerri egin dio de la Fuentek, eta gero bebetik bizi zabaldu du, Bai, bai, baina bai, kanpora. Zabaldu larrei. Bai, 5 eta 8, horre Matak ere ondo neurtu du, eta ez du eskurik sartu. Bueno, ba, hiru tantu errenkadan, gorriek eta neurketan sartzeko aukera. Bueno, sartu dira dagoeneko. Bai, bai, neurketan sartute dugu. Hortxe dugu aldie, motak, o Matak oso ondo kruzetan du peloti deitxi, de la Fuentek, luzia mozten dugu. Hiru kuadro, hiru terdire hor da, hori, hor aldi irteako. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu. Mata ondo erreztoan, Aldabe, Mata nahi duena egiteko aukera, botera, asmoa ederra zen, ba, botera jarri da, eskuinez deja da zabalean, denok engainatu baitu, baina txapa jo du. Eta azkenerako tantoa urdin, 9 eta 5, Enrique. Ondo botatakoa izan da. Ba, bai, ondo botatakoa izan da. Suerte txarrak edo, txapa, 5 milimetro gora jo balau, tanto zan. Hori da, hori da. Eta horrelakoetan, arriskatu egin behar da, ez dago besterik. 9 eta 5, urdinak aurretik, de la Fuente eta Aldabe ari dire irabazten. Hor da Aingeru de la Fuente, sakea egiteko gertu. Lau tantuko errenta, orain arte izan duten handiena gorriek, sei tantuko errenta izan da, 8 eta 2koarekin. De la Fuente, ezker paretetik, ondo atera zaio Iruritari, ezkerrez De la Fuentek pilota atzeratu, botera jarriko da Irurita, gozaka hitz oraingoan ere, atzean kargatzen, De la Fuente, 8tik, Iruritak orain, pilotari altura emanez ondo, Aldabe, 7tik, zabaletik, Irurita, pilota bildu. Ezkerrez Aldabe, botera jarriko da Mata, dominatzera pasatzeko aukera, pilotaka da ona. 9 eta erditik Aldabek, jaso, ezkerrez, kantxaren erdi erditik, zabalera irekitzen ahalegindu da Mata igerri egin dio, eta orain De La Fuenterentzat aukera, pilota eskuinez bizi mugitu du, behartu egin du Irurita, baina honek ondo utzi dio, pasatzen utzi du orain, De La Fuentek, eskuinez Aldabek pilota atzean. 9an, Jaso Iruritak pilotaren bila, De La Fuente ezker gantxoa, Zabaletik hor mozten ahalegindu da, kontrarasoan jokatzen ahalegindu da Mata, baina kasu honetan bere ahalegina, bere mozteko ahalegin hori, beheko koltxoira 10 eta 5. 10 eta 5, da hori peloti galtzi ez da seinale ona, seinali ondo ez da bilena, ero hor peloto galtzie, partidu ez seinale txarra da. Bai, hor aukera ona zuen kontrarasoa baliatzeko, ze parera etorri zaio, hantxe zegoen zain zabalean da Ba, txapaperako, hori Txapapera, bai. Fallo handia. Oparitxoa, kasu honetan, Oin, justo harrapu daen pelota bat izan balitze, ba, bale. Bea gu nahiteko modun onda txapapera jotia, fallo handia. Bueno, ba, hortxe. Zozketa egiten era berean. Epailea ere. Jak. 10 eta 5, Enrique. Kolore urdin ikusten al diozu oraindik ere, partidari. Oin ikusten dut partidu luzie, bai, eta oin jauza modun kolore urdin ikusten dut. Oin, pelotak apur bat zeu junde gaztetan dien da gorrizen aldera ingo dabela, bai, hobeto joten da, joko, zer, gogo gehiagoaz urdina ikusten joaz, nerbio gehiagoaz da soltia jokatzen. Bueno, ba, gustoko pilota aukeratu dute urdinek, eta probatzen ari orain gorriak. Baietz dio Iruritak. Bueno, ba, baietz badio, 6 hurrean. 10 eta 5 momentuz, De La Fuente eta Aldabe irabazten. Errestoan Mata eta Irurita. Hor da De La Fuente. Animoak eman Aldaberi eta sakea egiteko gertu. Venga, venga, esaten zion Aldaberi. Eskuinez B beti, sakea ondo bildu du Irurita, txokoan gero De La Fuentek, igerri egin dio Matak, ondo pilota atzeratzerako orduan kendu egin diolako De La Fuenteri, eskuinez, kasu honetan Aldabek ez du behar den moduan gozatu, txokoan luze De La Fuentek, ezkerrez Matak, jaso eta kendu, seitik, Aldabe, zortzian Irurita, eskuinez. Aldabe seitik sartu egin zaio eta nahikoa egin du orain, Mata lauterdian moztu. Aldabek eskatu eta jaso. Matak pilota atzeratu, orain Aldabe behartzen ari dira. 9tik Aldabek pilota atzeratu Irurita. Aldabe seiterdian, eskuinez. Opa. Hor da seiterdian Irurita. Ezkerrez, zabaltzen ahalegindu da De La Fuente, Aldabek eskatu egin dio orain. Ez du behar den moduan gozatu, baina pilota zazpian utzi du. Eskuinez Irurita, Aldabe seiterditik pilotaren bila Mata, baina atzelari uztea erabaki du, moztu egin du Iruritak. Eskuinez, De La Fuentek pilota atzeratu, Iruritak, jaso, Aldabe atzean kargatu, zortzitik ezkerrez, ezin, Iruritak 11 eta 5, sufritzen ikusten dugu Josu Irurita. Bai, bai, ez dabil gustora. Ez dabil gustora. Ez dabil gozatzen, kantxan. Orain ere eramateko modukoa zen, bere mailako pilotari batentzat, hori Ez, eskutatik eta ez da gozatzen da partidu luzera, hobeto gozatzi gatxa, esku hunditzen da nien da. Bai, bai. Hobera joatean nekez, baina, bueno, eskarmentu ere badago eta horrek ere balio du. Egoera zailei aurre egiteko. 11 eta 5. Eurek, demostratu dabe urdinek. Iruritak, eskunie zozer badekola. Bai, igerri egin diote, igerri. Ero jakin lehendik. Edo lehendik jakin, akaso. Lehengo egunetan ero joka dute bat beste kontra eta klub baten entrenau egiten di eta Horrek ere balio du, Enrique. Ba, ba. Hor da, berriz ere zabalera. Beste bat zabalera. Ondo egin du oraingoan, jasotzarekin nahiko egin du Iruritak, ezkerrez, Irurita, gero ezkerrez nola zabaldu duen De La Fuente, jaso Matak, pilota atzeratu gura zuen orain, De La Fuentek ez du lortu, Aldabek bai, aire sartuko da Mata, ezkerrez ondo, Beste aukera bat Aldabearentzat, pelota atzeratu, Mata laguntzen, eskuin sotamano bizia, ondo. Defentsa lanean hor, Mata, orain ezkerrez sartuko da bosgarren kuadrotik, txapa gainean, bi pare eta De La Fuentek entregatu egin du, dejada egin du, era berean, Matak ondo kubritu du horra Aldabek, bolea txokoan indarrean, De La Fuente, traba apur bat egin dio, baina ez dut uste nahiko izan denik buelta emateko, baina pilota jo egin du Matak, 12-5. Bueno, nahiko tanto aldrebesa izan da, ez? Bai, bai, kubri ondo egiten dabe Mata, urdinek, Apur bat De La Fuente zabaltzen da nien Aldabe zulora juntoten da hiru kuadro inguru eta aurrin ixten motze be gani inoten da eta Alkar ondo ulertzen dute, hauek, alkarren, jokue asko hobeto sumartzen dabe urdinek, gorritxe pina. Bai, bai, bikote ona egiten dute, osatu egiten dute, bikotea. Bai. Bueno, ba, atseden hartzera, bi bikoteak ja nekearen nabaritzaile, ez bakarrik, gorriei, aurretik doazen urdinei ere bai. 12-5 talde polita dute, lan erdietara iritsi dira. Oin eta peloti, ni neuke urdinen, bueno, etara, ba, eta leike, ba, segu, aprobetxetiarren. Baina gerora kaltegarri eurentzako. Gerorako motelena eta da beta, pelota motelena etxake komeni horrek. Bon. Baina, bueno, oin segu az daun arte, ba, ibili egiten da, baina laster garatuko da. Bueno, bueno, ba, hortxe. Elkarri animoak emanez, Mata eta Irurita, De La Fuente eta Aldabe berriz, botilleroaren aginduak, jasoz, oraindik ere lana egin beharko dutelako 22ra iristeko. Hemen ez dago ezer erabakita. Hemen oraino lan egin bida, Bai, bai. Bueno. Ba, ikusiko dugu zer ematen duen neurketaren bigarren zatiak. Badatoz, lau pilotariak berriz ere lanerako gertu. 12-5, ari dira irabazten. Aingeru de la Fuente eta Joseba Aldabe. Hor da Irurita, gaurkoan gehien sufritzen ari den pilotaria. De la Fuente gertu. Sake egiteko, zer egingo du Zabalera berriz edo aldatu egingo du? Ni danak ez tope, da, Zabalera Lantzean behin. Arrez gaitu, hiru arrez gaitu, Hor da, oraingoan ezker paretaren bila eskuinez. Irurita, bostetik, Aldabe, sartu egin zaio Iruritari, nahiko egin du. Aldaberentzat aukera ona lauan. Pilota atzeratzeko aukera eta baita atzeratu ere bederatzitik Irurita, eskuinez. Pilotaren bila doa da De La Fuente, baina pasatzen utzi du, bostetik ez du gozatu orain Aldabek, eskuin sotamanoz pilota atzeratu Matak. Zazpian da Aldabe, Mata pilotaren bila, eskuin sotamanoz bizi jokatu guran, kontrara zoan De La Fuente, orain bi paretan Matak, iritsi egin da zabalean, De La Fuente, pilota atzeratu, bost erdian, Iruritak ez du behar den moduan gozatu, Aldabek bai. Bai, gerria bikain sartuta, eskuinez ondo orain Irurita altura eman eta pilota atzeratu ezkerrez, Aldabe ezker gantxoz erasora pasatzen ahalegindu da oraingoan, Mata indarrean bai, baina kontrakantxara, 13-5. Urrindik, hiru terdi pasau nixe laun ondata hortik, domineuako pelotia jota tanto itie zaila. Bai, nahiko zuen, dominatzera pasatu, erritmo aldatu, tantoaren norabide aldatu. Ba, zo zer, bai, bai. Bai, ze, zortzi tantuko atzerapena handitxoa da. Ez da erabakigarria, baina Eta gero partidu guztien besti gaintzen. Bai, bai, momentuz behintzat, bai. Beti besti tamulinen, Hori da. Musika urdina jotzen dute eta besteek dantzan egiten dute. Eta markagailuak ez du engainatzen kasu honetan. Urdinak gehiago ari dira izaten. Ah, bai, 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 urdinak gehiago ari dira. 13-5. Aingeru de la Fuente. Sakera ondo orain. Irurita bostetik Aldabe gozatuz. Ia dena gozatzen ditu gaurkoan. Geratu egin zaio apur bat Iruritari. Pilotaren bila de la Fuente ezker gantxoa, ez du behar den moduan gurutzatu. Ondo hor, Mata, Aldabe. Oraingoan ez du gozatu, hala ere sei eta erdian pilota, Irurita, eskuinez, seitik Aldabe. Beste bizitasun batetik ateratzen zaio pilota eskutik Aldaberi. Hor ez du gurutzatu. De La Fuentek eta preso harrapatu du Matak De La Fuente eta ezkerra egin bi pareta efektuarekin, 6 eta 13. Bai, erregalo bat itxitza hor De La Fuente Matek, Matak ederto aprobetxu du. Hori da, horre. Ez dio ezer egin, aire pilotari De La Fuentek eta gero errepikapena hortxe ikusten dugu nola preso geratzen den, da ezkerrez, ba, ipintzea nahiko izan da. Hor, efektu apur bat egin, ezin aldabek zabala kubri du eta ezker paretean, harrapatuta, zepoan harrapatuta zegoen, De La Fuente. Beraz, ezin ba, ezin ba. Urdinek tanto egin, gorri tantoa, seigarren tantoa, 6 eta 13. Mata eta Iruritak 6, Matak eta Iruritak 6, De La Fuentek eta Aldabek 13. Eskuinez, Mata sakean, ezkerrez, gora, gora. Horre gerria sartu bai, baina lartxo, lartxo, altura lartxo eman dio. Getxo gabe jausitako peloti eta gero librau inguru eta goitxora altzo du. Bai, bai. 7 eta 13. Bueno, bigarren sakea, Matak egiten duena. Sakez egiten duen bigarrena. Hortxe doa, hirugarren, tantoaren bila. Sakez, alegia. Kasu honetan ondo errestoan Aldabe, pilotaren bila Mata, txokoan utzi du, arriskatzen ari da Mata, eta oraingoan ere asmatu egin du ezin De La Fuente eraman, 8 eta 13 asmatzen ez, arriskatzen ari da, Mata orain. Arriskatzen beti egiten du hori, Mata jaku hoxe da, Matak hartzen da gainien tantu amaitu egiten du. Oin, bestiek fakultate gehiago deko eta beste modua da jokatzen du, bakotxak bere modua, da desberdinek, joko desberdinek. Ondo, ondo utzi du hor, txokoan nola joan den pilotaren bila, bigarren kuadroan hartu du, txokoan, efektu apur bat egin utzi du eta bere burua lurrera bota bai, Aingeruk, baina ezin jaso, 8 eta 13, Enrique. Ez dakit Aldabe ez zan hobeto helduko, Aldabe ondoan hurren. Da ondo kubritzen da, bai, Bai. kantxi gero Aldabe. Eskuin sotamanos bikain errestuan De La Fuente, 6tik Irurita, Aldabe bost erditik, pilota atzeratuz, zortzian, Irurita, bederatzitik, kasu honetan eraman, pasatzen utzi du De La Fuentek, eskuinez Aldabe, aurkariari bizkarra erakutsiz, bederatzitik Iruritak eraman, nahi duena egiteko aukera, De La Fuentek eta oraingoan bai, bebetik, oraingoan ere errematea, baina ondo gurutzatuta. Bai, justuen tanto, Oso justuan. Bai, bat batek duda egin du, Baina azkenean barruan zen, 14 eta hortxe errepikapena, nola joan den pilotaren bila, bebetik sartu da, ez da erreza hori egitea, Ez, ez, velozidade motza eta Bai, eta ondo gurutzatu du. Ba, justuen librau erreza. 14 eta 8. Bueno, sei tantuko errenta oraindik ere urdinentzat. Nahi dute gorriek, baina momentuz, abantaila erosoa. 5 eta 0 aurreratu dira urdinak. Gero 10 eta 5, orain 14 eta 8. Beti ere alde politekin, urdinak aurretik. Bai, bai, bai. Ikusi be, urdinek, Beste zerbait ikusten zaie momentuz, ez? Bai. Baina Bizitasun bat. Eta eskutik be pelotik bizitza urtik eta Matai urten itotza, baina ez du aukera ikartzen da. Hor da, De La Fuente sakea egiteko gertu. Aire sartuko da Mata atzera etorrita, nahikoa egin du, oso egoera behartuan, oso postura behartuan egin duelako errestoa, gero Aldaberena ia beste sake bada. Ondo Irurita, ea zer egiten duen De La Fuentek, pilota atzeratu, ez du behar den moduan gozatu, baina zortzi eta erdian ikututa pilota, orain pilotaren bila doa, pasatzen utzi du, moztu egin du Aldabek, ondo moztutakoa, eskatu eta eraman, Iruritak eskuinez Aldabe, aire sartuko da Mata. Urdinak tantoak goitik behera dominatzen, baina amaitu egin behar da. Txokoan moztu egin du De La Fuentek, ondo hor Irurita defentsan. Bostean, Aldabe, pilota atzeratu, ezker paretaren bila, zazpi eta erditik, Iruritak eraman. De La Fuentek ezker gantxoa, igerri egin dio. Matak pilota atzeratu egin du, sei eta erdian, ezkerrez, ondo orain Aldabe, Irurita emateko aukera. Zera pilota atzeratu, zazpian, Aldabe. Eskuinez sartu da Mata, Aldabek eskatu, pilota atzeratu, zazpian Irurita, Aldabe sei eta erditik, epa, gora, gora, ematera joan da, Ihes egin dio gola, 9-14. Goikolozak aprobetxetan da, getxua joteko eta gara, goikolozetan ba asko arriskau euske hori ba, ez da, antzima gora. Bai, ez ditu asko galdu, baina Ez, baina, bat ama galtzi, be, eske Normala da, ez da? Angoizen pelota asko dugu, eh. Frontiz oso ondo aprobetxetan dabil. Bueno, ba, hortxe. 9. tantoak gorrientzat, 9-14. Ez da partidu apartuta niño, eh? Ez. Ez da utxi, eh? Beti ere abantaila politekin urdinak, baina lanean jarraitu behar. Sakea luze, eskuin sotamanoz, gora, gora, hau ere, gora. Ze bizitasuna, ze errez emoten sotamanu, eh? Jota, goiko txapan gora. Apur bat buena itera, sujetetan zkun barik emotera. Bai. Eta ja, bigarrenak ihes egin dio, lehen ere antzeko jokaldi batean, sotamanoz, ihes egin dio pilotak eta hauxe, hirugarren tantoa. Matak sakez egin duena. 10-14. Ze hau sakez egindakoa esan beharko dugu dela, ez? Nahiz eta Bai, sakez egin dugu hori. Eramateko moduko izan. Hortxe da. Beste sake bat egin du Matak, oraingoan aldaberi utzi dio De La Fuente, pilotaren bila Mata. Bigarren kuadroan, hor, erori egin zaio, eta, ez da, ez da. Ez da, ez da, ez da Ez da asmatu. Ez, konfiantza gutxirekin joan da. Bai. Bueno, ba, 15-10. Arnas apur bat urdinentzat, eh? Baina ikusten zaio Matari aukera duenean sartu egiten dela, eh? Ez du, ez du tantoa luzatu gura, eh? Bai, ez dabil komodo jokatzen Mata gaur. Ez. Bestiek asko, urdinek ikusten dira asko, komodo bat eta euren joku egiten. Bai, Iruritari ari zaio asko kostatzen da horrek, apur bat baldintzatu egiten du neurketa. Claro, Iruritak, domina guztia da, ba, Mata be da errekadizta. Bueno, ba, hortxe da, sakerako De La Fuente. Eskuinez Irurita jaso, pilotaren bila De La Fuente txokoan ondo, luze jokatu du, bikain Mata defentsan, zabaletik, moztu De La Fuentek, ezkerrez sartuko da Irurita, pilota atzeratu, zazpian, zain, Aldabe, pilotaren bila Mata, ezker gantxoa indarrean, behartu egin du zabalean, De La Fuente honek pilota eraman, gero eskuin sotamanoz pilota atzeratu, Matak eraman Aldabek, Mata berriz ere botera kasu honetan, pilota atzeratu egin du, zortzitik eraman egin du Aldabek, Mata erasora, txokoan, deja da, baina oso harroa, ezkerrez eraman, egin du De La Fuente, bi pareta bikaina Matak, iritsi egin da De La Fuente, gero pilota atzeratu Iruritak, bolea sartu da Aldabe, tantu polita ari gara ikusten, ezkerrez orain erasora pasatzeko aukera De La Fuentek pilota atzeratu egin du, bolea zindarrean Irurita, ezkerrez berriz ere De La Fuente, bostetik Irurita, zazpitik Aldabe, botera jarriko da orain Mata, moztu bien tartera, ondo eskatu dio Aldabek, pilotak ihes egin dio, baina barruan, zazpitik Iruritak moztu, gaizto jarri dio De La Fuenteri, eta honek ezin ezkerrez pilota atzeratu, 11-15. Haiek galtzeko peloti ez da izen, Ez, ez. Eruteko moduko peloti izen da, berak ez du, ez dut asko, ondo Ez du gozatu, ez du gozatu. Eta partida apur bat aldatzen ari al da. Ba, ja 15 da, 11-15. Baina tantu bat ero bi hortxe egin ezkero hortxe. Bai. Bai. Neurketa hasierako nagusitasuna ez da ikusten ja, eh? Ez, ez da ikusten. Hori be, ikusten di soltetxoa eta erreza peloti eskubitxorotik urtetan da ikusten di urdine, bai, amaitzen die gehiago kostetak eta hor dabiz, hor dago partidu hori. Hori da, sakea egiteko gertu, Mata bebetik ezkerrez, jaso Aldabek, nahikoa egin du Matarentzat aukera bi erdian, txokoan, luze jokatu du, ezkerrez, eraman De La Fuente, Iruritarentzat aukera, pilota atzeratu egin du, behartu egin du Aldabe, zortzitik Aldabek, eraman, txokoan utzi du orain, Mata, De La Fuente iritsi egin da, pilota atzeratu, eskuin sotamanoz, Irurita, orain bostetik, Aldabek atzeratu, eskuinez, Irurita, Aldabe, seian, eskuinez pilota atzeratuz, ezkerrez sartuko da, Irurita zabaldu, ez dira elkar ondo ulertu orain, Aldabe eta De La Fuente, baina azkenean Aldabek pilota jaso bakarrik ez, eman egin dio eta ja, zazpian gaizto jarri zaio Iruritari, 16 eta 11. Ba, leku txarrien ipini. Bai. Junda aurrera, junde aldemenetik joten junda, baina leku txarrin jo dau. Bai, Atzeratxoatik beti gora jo galau, hormi jota gero itxain, baina han goizen jota eruteko zaila. Galarza tercero izan balitze bai, handik goitik ezkerraz, eh? Postura libre zuen, ez, Bai. horrelako gauzak egiteko, baina bueno, eta hor bitxia izan da, ez? De La Fuente utzi egin du, Aldabek ez zeukan joateko asmorik, azkenean joan egin behar izan da, eta joan bakarrik ez, eman eta gaizto jarri. Bai, hormara. 16 eta 11. Eta orain pilota aldatzeko asmotan, Aldabe, bigarrena, eurek aukeratu duten bigarrena. Eskatzen zion epaileari. Eurek gure dabena ez da izen da, ez dut ino peloti, eh? Hori ere garrantzitsua da, pilotaria adi egon behar da, Bai. Enrique. Bai, bai. Bueno, sakera Aingeru de la Fuente, 16 eta 11. Beti, sakea da, eskua sartu ere ezin, Iruritak 17 eta 11 asko balio duen tantoa. Bai, saki baritan da, Bai. Bata zulora luze, besti zabalera, besti labur labur txokora, oin be labur labur dormi joa da ni peloti bera egin jau, eh. Bai, bai, eta ezin ezer egin, eskua sartzeko aukerarik ere ez du izan, kasu honetan, Ez, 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 txost lantxik egin jau, ezkerreko Hori da. hormi joa da ni, ba, bera egin jau pelotik. 17 eta 11. Hor da berriz ere, sakea egiteko gertu Aingeru de la Fuente, oraingoan, altuera gehiago emanez, eskuinez, pilota harrotu Aldabe, zortzitik Irurita, pilotaren bila de la Fuente aukera ona dauka, ezker gantxoa bizi, ondo Mata defentsan, orain ezker paretean sartu egin zaio, ez, azkenerako ezkerrez ondo sartzeko aukera izan du Aldabek, Iruritak moztu, Aldabe iritsi egin da eta atzeratu, ia piedra ikusi dugu. Ezkerrez orain, de la Fuente, zabaletik, moztu egin du Matak boleaz, indarrean hor Irurita, beste aukera bat, beste boleakada bat, goitik behera. Tejada orain, Aldabek eta azkenerako tanto. Altxatu egin du, atzeko epaileak altxatu egin du. Bai, aintzen da aurrekoa. Aurrekoa da, eta Atzeko epaileek aurrekoei, Ba, azkenean gorri, tantoa, bai, bai, aurrekoa agintzen du. Hortxe, Tejada ikusten du Aldaberena. Hemendik ez dira Ez dira ikusi. Ez, ez. Dudako jokaldia izan da, urdinak ez daude konforme. Ez que, esku galtzetan badau juezak, tanto da beste dina. Atzeko juezak ez dauko zetan altzau, aurreko emoten ez Bigarrenean da, bigarrenean da. Hor bigarren errepikapena ikusi dugu argi eta garbi. Bigarren botean eraman du, Matak. Bueno, baina tantoa Baina gorri. Juezetan aitzen danena. Hori da. Aurrekoa. Eta hemen akatsak denok egiten ditugu, Bai, bai, bai. Hor ez dago dudarik. Sakea Matak, 12 eta 17. Eskuinez Aldabe. Botera jarriko da Mata, moztu egin du, Aldabek ondo eskatu du eta pilota atzeratu. Zazpian, Iruritak eraman, De la Fuente nahi duena egiteko aukera, moztu egin du indarrean. Sartu egin zaio Matari, baina barruan da, gero De la Fuentek atzeratu, Iruritak eskuinez. Seian Aldabe, orain ere urdinak tantoa dominatzen, nagusitzen ari dira, baina ezin amaitu. Aldabek, pilota, ia den ari da gozatzen gaurkoan Aldabe. Zortzitik, Iruritak jaso, pilotaren bila, De la Fuente. Aldabek bostetik, berriz ere pilota atzeratu. Zortzitik, Irurita, ezker gantxoa De la Fuente jaso egin du Matak, Tejada De la Fuentek, orain kontraerasoan Tejada. Matak pilota atzeratu egin du De La Fuentek eta laugarren kuadroan eskerrez sartzen da, ahalegindu da Irurita, baina ez du gozatu, 18-12. Da, ja, erutera ez da, ju, nere iruti baino oso zer gehiago inguru izen dut ez da sartu pelotak. Baina oraingoan ere urdinak nagusi pilota eguan. Bai, urdinak lehenengo tantotik, euren menperatzen da tantu eta nahiko itotzek gorritxek tanteuen holan segitzeaz. Bai, eutzi eta eutzi egiten dute, baina momentuz ez da nahikoa. Ez da, dominetan eure tantuik eta beti gorritxek abantailia. Bueno, ba, hortxe, lau pilotariak atseden hartzen. Ze azkenean, neurketa hasienetik, 47 minutu, Enrique, 18-12. Bueno. Indar apur bat hartzeko aukera hor, lau pilotariek eta Hor, bai. Horiek ere bai, horiek beste era batera. Hor beste era batera. Hori da. Baina pilota aisialdia ere bada eta gozatu egin behar da modu batean zein bestean. 18-12. Bueno. Hortxe ikusten dugu Eibarko pelotazalea gaur astelehenan, gaur Zaldibarren eta hurrengoan, tokatzen den tokian. Bueno, 18-12, Enrique. Bai. Baina, bentaja handitxua. Eurek, urdinek tantu de dominetan da 18-12 eurretik ondino, partidu buelta emoteko kambio handixen bier. Bai, 5-1, 5-0 aurreratu dira urdinak, 6-2, 10-5, 13-7, 15-11, eta orain 18-12. Beti, 4-5 tantuko errentarekin. Hor da Irurita, Josu Irurita. Pilota aurkariari eman, De La Fuenteri eman, eta lanean jarraitzeko gertu lau pilotariak. Finalerako txartela dago jokoan, Olazar txapelketako 35. ekitaldiko finalerako txartela gogoratu. Olatz Arrizabalagak lortu duela txartel hori emakumezkoetan, Kaiolan 4:30 barruan, Leire Garai 22-8 mendean hartu ostean, eta orain gizonezkoen lehia ari gara ikusten, bi bitako lehia. Pilotaren bila doa De La Fuente, orain, Irurita, De La Fuente botera jarriko da hirugarren kuadroan, bostu indarrean, eskatu egin dio ondo Irurita hor, pilota atzeratu, Aldabe behartu Uran, zazpitik Aldabek eraman, botera jarriko da Mata, bostean jarri da, pilota atzeratu, zortzitik, Aldabe, airez, erra! Ezker gantxoa Matak nola eraman duen, ze hankak erakutsi dituen hor, De La Fuentek, ze jokaldia benetan bikaina izan da, orain De La Fuente berak bi pareta efektuarekin, Mata adi zegoen, kontraesoan Dejada txokoan, De La Fuentek eraman, matxete erara bikaine, goitik bera Josu Iruritak bolea, eta oraingoan bai, bigarren, botean jaso duela pilota. De La Fuentek adierazi du epaileak 13-8, ze boleaka da, aldabi izan da azkenean, Bai, bigarrenengoan izango zen, bai, bai. 13-18, Enrique. Bueno, badatoz, bai, honen aurrutxo. Boleaka da bikaina, Iruritak, eh? Bai, Iruritak, boleaka bikaina egin du. Bai, bai, txapa gainean, da indarrean, da bizi. 13. tantoa gorrientzat, 13-18. Hor da, sakerako Unai Mata. Pilota atzeratu, bederatzitik, Aldabek eraman, lau erdian, Irurita, esango nuke neurketaren bigarren zatian erosoago ari dela Irurita neurketa hasieran baino. Neurketa hasieran gozakaitz eta pelotaka errezak galduz ikusi dugu, oraingoan behintzat eusten brio handiri barik ateratzen zaio pelota, baina partidu hasieran pelota bizitxua egiten zen die, ez zegoa apurtxu eta barriz, eta oin apurra pelota gatzen dienean, sarriten aldatzen da partidua. Dejadas egin du Matak hamalaugarrena hor txokoan ezkerrez Dejada egin du, Aldabe abiatu da, baina ezin jaso. 14-18, Enrique. Da onino partidu ez du Erabakita. Erabakita, eh. Oraindik gorrien aldeko apustu egin daiteke beraz, ez? Bueno, gorrien apostu momizu ganetik bota ezkero, ba, apur bat azpitik, aprobau, suerti deuen. Arriskatu apur bat, ezta? Bai. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu, Mata. 14-18. Pilotari altuera eman eta atzean jarri du zortzi terditik, aldabe Matak ezker gantxoz, ez du ezer egin, bi pare eta efektuarekin bizi De la Fuente kontraerasoan dejada zabalean Matak, gero, eskuinez bildu egin du eta ezker paretetik aldrebes xamar atera zaio pilota Irurietari ezin jaso, 19-14. Ezkerreko hormigo da, nin bera Bai, bai, hor erori egin zaio eta bertan zegoen, Ba, ondo bertan kolokatuta zegoen, baina hortxe errepikapena txokoa lehenengo, ba ez du asmatu Matak, gero bi pare eta efektuarekin zabaletik, bildu eta dejada, bai. Harrapau Matak, eh. Bai, gero, Bai, hor, ezkerko hormi jota bera Bai, injaute, bere janketa dago pelota. Bai. 19-14. Bueno. Bost tantoko errenta berriz ere urdinentzat. Lehenengotik hartu daben, tankeri, partidu hortxe doiz aguntetan, aguntetan, aguntetan. Joko bizi jau eta emon da, emon da, tantu kostata eine, bai, bueno, bai, ja, bestiei, dominetan itxiz. Hor da De La Fuente sakea, eskuin sotamanoak gora, ematera joan da hor Mata, baina sartu egin zaio apur bat, engantzatu egin zaio eskuan pilota eta gora, gora, 24. Bueno, paritxoa esan beharko du. Ja, <laughs> neurketa azken txanpan sartuta dago eta Mata peitu holako batzuk, ja, erutera barik emotera jun, eske erun de, aurrela ez jai Ez da nahikoa. Gaur dominatuta egon da ia partida guztian da zerbait egin behar honek ere. Bai. Premiña, bai. Mata partidu guztien onda dominatuta. Bai. Kontra jokatzen partida guztian. Bai, partidu guztien, kontra jokatzen. Da hola nire basti gatxa da. Bai. 34. Oi, diferentziatsua ze pareja, gitxia jokatzen da naizen ezkero, bai, baina noen, pareko antzeko pareji izen ezkero. Bai, ze gorriek oparitu ez dute oparitzen, baina gaurkoan zerbait falta zaien traza hartzen diogu, ez? Bai, apur bat, domina urdin egin ditu. Bai, bolea sartuko da Irurita, botera Aldabea altura eman eta pilota atzeratu bolea, ze Irurita, berriz ere Aldaberentzat aukera, pilota atzeratu orain botera jarriko da Irurita, zazpitik, pilotaren bila De La Fuente pasatzen utzi du Aldabek pilota atzeratu Irurita seiterdian eskuinez. Pilotaren bila De La Fuente, baina pasatzen utzi du bostetik, Aldabe berriz ere bizkarra erakutsi Iruritari gaurkoan neurketa guztian zehar gertatu den moduan. Lauan Aldabe dominatzen tantu honetan ere. Zazpi terditik Irurita, pilotaren bila doa De La Fuente ezker gantxoa indarrean, zabaletik, bildu eta atzeratu. Matak nahikoa lan Aldaberentzat, Mata botera jarriko da laugarren kuadroan, txokoan dago zuloa, baina nahiko aldrebes atera zaio pilota ezker paretetik eta atzeratu eta gero ezkerrez ematera joan da zazpigarren kuadroan. Gora, ihes egin dio Aldaberi, 15-20. Bueno, azken tantuetan oparitxoak. Bueno, Lehenengo nekearen ondorioa izan daiteke? Bueno, nekeak aurrela ez jaitsi izi jarren be ba, albotipe jota dute, gora jo daute, ba, gotxora urten. Bueno, ba hori ere gertatu egiten da eta kasu honetan, ba, Aldaberi egin dio ihes, partida serioa eta ona jokatzen ari da Aldabe, eh? Ezin zaio Bai. ezer aurpegiratu, baina kasu honetan, ba, Pelota batzuk galtzi, be, horre orduetin pelota joten da jendeak ez da arraro. Normala. Normala. Bueno, 15-20, Unai Mata sakea egiteko gertu. Hor da. Ezkerrez hartuko da Aldabe, txokoan utzi du Mata, goxo-goxo, iritsi egin da De La Fuente, pilota atzeratu, bosgarren kuadroan Irurita, ai ama, oraingoan ere gozakaitz, beheko koltxoira. Eskuin esku horretan ez da, zerbait badago, ez da. Lehenengo eta behin tako asko. Koltxo handixe, eta koltxo handixe badau. Ez da behar den moduan sentitzen, ez da? Behar den moduan ez da sentitzen. Bueno, ba, hogeita batgarrena egin dute. Europe demostratu dabe, ze eskumi topetan hasi die lehenengotik Bai, ikusi egin dute hori, bai. Ikusi edo jakin Jakin edo jakin egingo zen, akaso aurrez. Ba, claro. Esparatrapu askoaz da, bai, gurixeten da, bai. Baina dena eman behar denean notatu egiten da, ez? Bai. Lehenengo astien be partidu bat suspendiduan eskuetatik eta ondo ez dabilela eta hor pila egiten die. Gero etorri ja 100% rentitzi gatza izaten. Bai, konfiantza ere ez da izaten tope eta Ez. Bueno, ba, hortxe, azken sakea Aingeru de la Fuenterentzat. Ezin du Zabaleta nahi eta oraingoan ere ezin bildu eta amaitu da. Eta amaitu da partida eta badaukagu Olazar txapelketako 2022ko lehen bikote finalista Aingeru de la Fuentek eta Joseba Aldabek 22-15 hartu dituzte mendean. Unai Mata eta Josu Irurita 2020ko txapeldunak, Enrique gaurkoan 5-0, 10-5, 14-9, bueno, 18-12 eta azkenean 22-15, merezitako garaipena urdinentzat. Bai, hasieratik hasi die partidua eure dominetan, da, claro, ez, lehenengo tipe komentau hori, domineu eure egiten dala tanto osua. Da, tantu dominetan dabilenak generalien amaitu be, nahiz de gehiago kosta, generalien dominetan dabilenak amaitzen du. Bueno, ba, halaxe izan da eta gustora etorriko dira, gaurkoan, itzuliko dira etxera, irabazleak, Olazar txapelketan, finala jokatzeko txartela eskuratuta, ba, etxerako buelta ere, ba, askoz ere ederragoa izaten, delako, eta ia, ba, zer kontatzen digun irabazleetako batek, une batetik bestera gurekin izango dulako Joseba Aldabe partida bikaina jokatu du eta garaipenarekin, ba, gustora Joseba, Gabon eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, 22-16, gaurkoan, 5-0 aurreratu zarete eta ia partida guztian zehar bost pasei tantuko errentarekin, aritu zarete, bueno, gehiago izan zarete. Bai, hasieran gustora hasi gara biek, igual beraiek pixkot hotz hasi dire, eta bentaja txiki horiekin nahiko ongi eramiten genuen partidua, gauza da gero beraiek hurbiltzen zirela, eta hor hasi dire prisak sartzen, eta akatsak etorri dire. Bai, ondo ezagutzen dituzu zuk, aurkariak, bueno, ba, afizionatu mailan, punta-puntan ari zareten, pilotariak zaretelako, eta hauek ez dute sekula amore ematen, Ez, ba, genekin taktika zein zen, pilota ezker paretan sartzea. Hasieran lortu dut gehienak ezker paretara sartzen, eta gero ez nintzen pilotara ongi jartzen, eta hortik problemak etortzen ziren, ez? Entregatzen nun pilota eta Matak bukatzen zuen. Bueno, baina gaurkoan, bizkarra erakutsi diozu ia partida guztian zehar Iruritari, partida ona jokatu duzu. Bai, hala ere, haserre nago pixkot, fallo tonto batzuk egin ditut, ez? Ezkerrakin batzuk gora, bertze baten bat gaizki jotakoa. Baina, bueno, semifinal bat zen eta batzutan holko urduritasunak etortzen dire. Bueno, eta urtea amaitzeko finala eta final bat jokatzea eta Olazar txapelketakoa gauza handia da. Bai, lehenengo aldia da hemen finalera iristen naizela eta kriston ilusioa, ez? Azkenin final bat jokatzea eta Aingeru bezalako, pues, hurbileko batekin jokatzea, pues, gustora. Bueno, ba, zorionak eta gozatu garaipenarekin. Bale, eskerrik asko. Bueno, ba, hauexek, gaurko irabazleetako baten, esanak eta gaurkoan ere, bueno, ba, ba hori, ba, gozatu dugu, Gozatu dugu. Benetan, bi finalerdi ederrak, izan dira Enrique, eta azkenerako, ba, lehen partidan Olatz, Arrizabalaga, ba, erraz nagusitu da, gaur gaurkoz, ba, jokoz gehiago delako Leire Garai baino, 22-8 hartu du mendean, Garai, eta bigarrenean, ba, bikain, de la Fuente eta Aldabe, eta merezita lortu dute finalerako txartela. Bai, de la Fuente eta Aldabe, ja partidu hasi da, ni lehenengo tantuetan ikusi jo injertzua ero bizitza eta gogo biaz da tantu dominetan hasi dila eta ba, hor ondatu da apur bat, a ber, partidua amaituko da ben, bai, ni pentsot apur bat hiruk ondo jokatu dabe. Ah, niretzat apur bat bajatu da nahi izen da Igoak, ez du emote emon gaur behe maila. Eskuen tako asko ez du gozatzen izen da, claro, honako partidu ez du daun baten, gozatzen ez bada peloti eta dominetan ez bada besti dominetan baduz partidu zuen, zaila da joaztia. Bueno, ba, guk, gaur ere gozatu dugu, benetan, pilota ikuskizun, eder batez gozatzeko aukera izan dugu, Zaldibarren astero gertatzen den, moduan, eta datorren astean ere etorriko gara, orduan ere, ba, beste bi finalerdi jokatuko. direlako eta hortaz ba, urte zahar egunerako denak gertu geratuko delako. Gure partetik besterik gabe, gabon pasak osatu eta datorren egunera arte. Gabon, daiguen arte. Partidu bi, eta nesken partidu bat, eta hainbeste laguntzen di hortxe, nik apur bat.